Txuzko proposamen bat aurkeztu dugu, bagenekien proposamena zaila zela aurrera eramatea, baina hemen gaur egun daukagun aukera bakarra hori zen. Eta ikusi duzue berriro ere, gobernu honek, berriro ere PNV-ek gure proposamenari ezetza eman diola. Benoa, gogoratuko dugu, Mikel Bildosola bera izango dugula gaur goizean hemen Naiz irratian, eta Getxotik Bilbora ez gara askorik urrunduko. Bilboko udaltzaingoak ez du atxilotuen jatorriaren berri emango. Horrela erabaki du Bilboko udalak Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak ertzaintzarekin hartu duen neurriaren kontrara. Iraia Kamra. Gaiak eztabaida eragindu udalbatzarrean. PPk atxilotuen nazionalitatea publiko egitea proposatu du eta Elkarrekin Bilbaok berriz halakorik ez egite eskatu du. Azkenean gobernu taldearen zuzenketa onartu da EH Bilduren babesarekin. Testuak segurtasun politika indartzea eta elkarbizitza sendotzea eskatzen du segurtasun itunaren barruan. PPk kontra bozkatu du eta Elkarrekin Bilbaok abstentzioa eman du. PPren izenean Ester Martínez bozeramaileak adierazi du datu hauek ezagutzea erabilgarria dela delikuentziaren bilakaera aztertzeko. Gardentasunaren izenean herritarrek informazio hori ezagutzeko eskubidea dutela ere esan du eta salatu du datuak ezkutatzea. Udal gobernutik segurtasun zinegotzi Amaia Arregik EAJaren izenean gogorarazi du segurtasun itunean ez dela inoiz halako neurririk planteatu. PSEk ere neurriaren aurka egin du. Nora bete zinegotziak adierazi du delinkuentziak ez duela jatorria azaltzen. Pobrezia edo zaurgarritasun sozialak baizik. EH Bilduk bere aldetik PPren diskurtsoa salatu du xenofobo eta gorrotoz betea dela esanez. Gogorarazi dute Arartekoak ere kritikatu duela ertzaintzak atxilotuen nazionalitatean argitzeko erabakia. Elkarrekin Bilbaok eztabaida kaltegarria dela adierazi du eta ohartarazi du halako planteamenduek estigmatizazioa eta gizarte kohesioaren haustura ekar dezakeela. Eta Tamara Jaue Konfebaskeko presidenteak positibotzat jo du Espainiako gobernuak iragarritako migratzaileen ezohiko erregulazioa eta zehaztu du lortu behar dena dela pertsona horiek lan merkatura bideratuta egotea. Itxaso Leon. Hala adierazi du Tamara Jauek Onda Baskan egindako elkarrizketa batean. Bueno, vamos a ver, desde el momento que son personas que se encuentran ya en el Estado y que ahora mismo no tienen ni permiso de residencia ni permiso de trabajo y con las necesidades de personal cualificado que hay hoy en día en la industria, en ese lado me parece bien. Lo que tenemos que realmente conseguir que ese número de personas que van a obtener la regularización en el Estado sean personas que estén destinadas al mercado laboral, ¿no? Y a ese mercado laboral que necesitamos, que puede preocupar el posible efecto llamada. Pero en líneas generales yo creo que ya los tenemos en el Estado, es una medida que por humanitaria al menos hay que aceptarla. COE estatuko patronaletik Antonio Garamendi presidenteare erregularizazio ordenatuaren alde agertuta, baina Espainiako gobernuak neurri hori ez diela kontsultatu eta parlamentura ez duela bidali kritikatu du. Patronalek adierazi duten migratzaileen erregularizazioaren aldeko jarrerek kontrastea suposatzen dute PPk eta Voxek adierazi duten gaitzespenarekiko. Jarrera ultraeskuindarretan oinarritutako diskurtso batekin. Eliza Katolikoa ere erregularizazioaren alde agertu da eta halaber enpresa erakundeek behin baino gehiagotan adierazi izan dute beharrezkoa dela bete ezin den eskaria duten lanpostuak langile migratzaileekin ordeztea. Informazioaren aria, Naiz irratian. Heldu gara, goizeko 7:30 WhatsAppa gara eta Naizen editorialarekin. Datuek etxe bizitza eskuratzeko modua arautzea babesten dute. Goizta ondorio zorrotzak ateratzeko, baina Nafarroako esperientzia tentsionatutako eremuekin bat dator oraingoz Katalunian izandakoarekin, denbora gehiago baitaramate alokairuak topatzeko. Urte erdiz sistema arautzailea martxan egon ondoren, etxe bizitza, gazteria eta migrazio politiketako sailburu eta hirugarren lehendakari orde Begoña Alfarok atzo jakinarazi zuen 2025ean alokairuen prezioak 8,6% jaitsi zirela tentsionatutzat jotako udalerrietan. Aldiz, legearen aurkakoek iragarritakoaren aurka eskaintza ez da ondoratu, egonkor mantendu da baizik. Iaz, 4.202 alokairu kontratu sinatu ziren eta aurreko ekitaldian berriz 4.174. Alokairuaren prezioa mugatzeak ez du etxe bizitzaren arazo guztia konponduko, baina dagoeneko partzialki errazten ari da tentsioan dauden eremuetan alokairua eskuratzea. Realitate horrek agerian uzten ditu EAJ eta PSE legea Euskal Autonomia Erkidegoan modu eskandalagarrian aplikatzeko prozesua atzeratzen ari baitira. Jeltzaleen borondate
eskasak agerian uzten du udal bakoitzak bideratu behar duela tentsioan dauden gunei buruzko guztia. Nafarroan gobernuak berak egin zuen lurralde osorako. 5 higiezin edo gehiago dituztenak Bilbok edukitzaile handitzat hartuko dituelako albistea positiboa da, baina baita estatuko arauak eskaintzen dituen tresnak aplikatzeko gogo eskasaren erakusgarri ere. Aspaldi egin behar zen, horrela alokairu topatu dauten etxebizitzen kopurua laukoiztu egiten baita. Hori bai, legea eginda, trampa eginda. Alfarok aitortu zuen sasoiko kontratuak etxebizitzaren legean sartzen ez direnak, 5%tik 11%ra igo direla urte bakarrean alokairuaren erregulazioak saihesteko modua delako. Presazkoa da zulo hori estaltzea, baina tenkatutako eremuen funtzionamendu positiboak beti eragin mugatua duen neurri diskretua, neurri sendoak hartzera bultzatu beharko lituzke erakunde politikoak. Izan ere, etxe bizitzaren merkatuaren erregulazio sendo batek baino ez du lortuko egungo gizarte arazo handienetako bat zuzentzea. Eta bagoaz gaurko azalak errepasatzera, etxetik hasiko gara egunero bezala gara egunkariarekin titularrak hause dio. Nafarroak bide zuzena erakutsi du etxe bizitza politikan. Bartzelonan egiaztatukotakoaren ildotik, Nafarroan tenkatutako eremuen aplikazioak erakutsi du magikoa izan gabe estatuko etxe bizitzaren legeak lagundu egiten duela alokairuaren prezioa 8,6 jaitsi da eremu horietan eta eskaintzari eutsi zaio. Getxoko jauregitxo auziaren ingurukoak argazkian Amaia Agirre alkatea agertzen da atzoko udalbatzan bozkatzen oposizioaren eskaeraren aurrean argi eta garbi utzi zuen ez zuela dimititzeko asmorik. Berriaren titularra aipu bat da. Zera dio, psikopata hutsak dira, etxegabe enpresen kideak zu itotzen alegintzen dira. Azken hilabeteetan, 4 kasutan esku hartu dute etxegabetze taldeek Bizkaian. Zornotzan jazarritako Andreak salatu du, jabek iruzur egin ziotela kontratuarekin eta orain etxegabetze enpresa bat hartu dutela eta presio itogarria egiten ari zaizkiola. Argazkian, jaurogitxoak kasua hemen ere, alkateak ez duela dimisioa eman. Diario de Navarrara ekingo dugu salto gaurkoan, titularrak dio alokairuaren mugak murriztu egin dituela Nafarroan iraupen luzekoak eta handitu berriz sasoikoak. Argazkian edabide honek ekonomiaren inguruan burututako foroa. El Correon bi edizioen azalak berdin-berdina dira gaurkoan. Titularrak dio Osakidetzako onartu duela iraungitako beste 2 txerto motaren loteak inokulatu dituela. Argazkian, Espainiako errege errekinak Adamuzeko istripuan hildakoen senideak agurtzen atzo ospatu zen estatu hileta. Eta iraungitako txertoen ingurukoak ere El Diario Baskon. Iraungitako txertoen krisiak agerian utzi dituela kasu berriak eta akats orokor bat erregistro sisteman kirol kontuak argazkian. Wesley Rivero Brasildarraren argazkia da Realak fitxatuko omen duena. Goizeko 7 eta 35 minutu jotzear, onaino gaurko azalen errepasoa. You know I've really done the work. I've earned my stripes. And even when it hurts, I try to do what's right. Okay, I might have ignored a red flag or two. What you gonna do? That's life. So I'm not overthinking tonight. I'm gonna do what I like. 'Cause when I make up my mind, there's no stop and rewind. Let's kill all the lights in the dark. When I make up my mind, there's no stop and rewind. Let's kill all the lights in the darkness. You tell me what could possibly go wrong. What could possibly go wrong? What could possibly go wrong? What could possibly go wrong? I'm sick of perfect anyway. I never won by playing safe. I might regret a decision or two. What you gonna do? It's my life. 'Cause when I make up my mind, there's no stop and rewind. Let's kill all the lights.
could possibly go wrong? What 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 could possibly go wrong? 'Cause when I make up my mind, there's no stop and rewind. Let's kill all the lights. Love in the dark. When I make up my mind, there's no stop and rewind. Hoitzeko 7:37 Iker Kurrutxagak lanak utzi dizkigu eginda, hausek bere gaurko kantu proposamena, entzungo dugu, ea zer dioen. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz, ostirala, eta ostiraletan badakizuen nazioartean berrikuntzak ateratzeko eguna izaten dela. Eta, gaur begiratu dut pixkat, eta ikusi dut. Melanie Zik, hau Spice Girls taldeko kide izan zenak edo denak, edo, ze horre badago ez da hori da, itzuliko diren, ez diren itzuliko, itzultzen badira nola itzuliko diren. Ikusiko da, ze hemen badakigu, nerabe izan ginenean askorentzat, nerabe ez, ume batzuk nerabeago, talde ikoniko izan zela, ezpairik gabe, eta itzulera batek badakigu zer sortu dezaken. Kontua da, Melanie Zik, kantu berri bat atera duela, What Could Possible Go Wrong, eta hori, zer joan daiteke, oker edo izango litzateke itzulpena, eta Sweat izeneko disko atera duela, izerdia edo izerditu izeneko diskoa aterako duela aurten, momentuz bi kantu ezagutzen ditugu, diskoari izena baten diona bata, hau bestea, eta uste dut ostiralari hasiera emateko, kantu polita dela, beraz energia positiboz hasi dezagun eguna, naiz eta, letraren tituluak, ez duela lakorik itadokitzen, Besterik gabe, ostiralea ona izan, eta baita asteburu ere, ondo izan aio. There's no stop and rewind. Let's kill all the lights. Love in the dark. When I make up my mind, there's no stop and rewind. Let's kill all the lights. Love in the darkness. You tell me what could possibly go wrong. What could possibly go wrong? What could possibly go wrong? What could possibly go wrong? I'm sick of perfect anyway. I never won by playing safe. I might regret a decision or two. What you gonna do with my life? 'Cause when I make up my mind, there's no stop and rewind. Let's get Energia positiboa duela kantuak dio Iker Kurrutxagak. Energia positiboz esnatu ote dira, Egoi Belategi eta Iraia Kanbra, egunon. Egunon, bai, ostirala izakiz bagara positibo esnatzen zuk esan. Asteburuko txanda tokatzen zaionari, agian, ez? Asteburuko txanda Nori? tokatzen zaiona ez dago hemen, Malen. Claro, bai, Maleni? Bai. Maleni tokatzen zaio. Ez dut usten zuten dagoenik, baina, Ez egunon dut Malen uste. eta animo. Animo, Laister iritsiko da astelena ere. Bai, ez da. Guri ez zaigu, asteburu honetan asteburuko txanda tokatzen. Baduzu plan berezerik astebururako? Bi hartziura asko, Baionara joango naiz. Mobilizaziora. Bai, manifa dago, ordua badakizue. Ez. Ez begiratu behar dut, Begiratu ondo. dezakegu. Bai, lase, bestela begiratuko gero. Baina bai, banua Baionara, ziur asko joango naiz, eta bide batez lagun batekin elkartuko naiz, duela espaldi ez duala ikusten. 12etan. 12etan. Bai. Pirineo Atlantikoetako departamentuaren egoitzaren atarian. Ostras, pixka testu, Baina, bueno. Ez Mola du dagoenez. lo egiteko ta den esaten zuen. Donostiatik. Bai, lo egin, esnatu, kirol pixate egin nuen. Aitortu Zenbat behar dut. dago, parkatu Egoi? Zer? Zenbat Zenbat dago Donostiatik edo Pasaiatik ez dakit non bizitzaren orain. Ni Donostiatik Oreretan, zenbat dago Oreretatik Baionara? Autopistatik gutxi ordu erdi. Bai, bai. Bueno, Bilaunatik 50 minutu edo, Bai, baina... guretzako, bidezarretik neorban egiten baldin badu gaintxurizketa eta bar, baina bai, 40 minutu baino gutxiago. Egia esan, guretzako gertuen daukagun hiriburua, Euskal Herrian, Gipuzkoaz aparte, alegia Donostez aparte, Baiona da. Askotan hor oso urrun sentitzen dugu, baina, bueno. Bai, nik esango nuke Baiona eta Gasteiz nahiko antzeko ditu dela.
Bai, karo, Bilabonatik Justo egia da. erdia, nahiko erdian dago. Bai, hortxe, bai, egia da. Bai, eta gero ja, Bilbo ja urrutien. Eta Iruña ere oso gertu akazu. Bai, baina pixkat gehiago, bueno, antzeko, egia da. Antzeko, bai. ze, kao, ondon da. Bai. Andoainera ju, nama bostetik igo. Bai, egia da. Erdiguna. Ze ondo, erdi-erdian. Ojo, Bilabonak okupatzen duen leku estrategiko Euskal Herrian, Ojo, bez? Askok esatu dute, Gauza hon asko dauzka. askok esatu dute Altsasu dela Euskal Herriko zentro geografikoa, Ez dakit banik, baina azpiegituren zentro geografikoa Bilabonan dugu. Bai, deskubritu dugu. Bueno, eta laizter ezakit, hortikan baita AHTA pasako beharko luke, AHTak. Hori ezakit erantzuten. Bilabonatik? Bai. Idearik ere ez. Bueno, HTak ez luke inondik pasatu behar. Bai. Hasteko. Ikusiko dugu, nik, beitu, apusta jarriko dut mai gainean, barketik. Apusta jarriko dut mai gainean, eta ja, gauza guztiek eginda eta ezagututa nola dien HTanen sustatzaileak, nik ni aposta egingo dut. HTA edukiko dugu, 2026an, eta adi, edukiko dugulako HT uarte bat edo HT iberiko bat. Ze ziur nago joan galko dugula Madrilera tita batean, baina ikusita nola dauden gauzak Frantziar estatuan, ez dut uste sekulan gauzatuko dutenik lotura hori penintsularen iparraldarekin, eta gogoratu zeintzuk ziren hasieratik ematen zituzten bi argudioak HTA defendatzeko, bata dagoeneko erabat baztertuta dagoena, merkantziak alko zirela garraiatu. Inunen mundu osoan ez dira egiten, baina Euskal Herrian lortuko genuen Bonorilla alde batera utzi da. Eta bestea, bueno, Europara, Europara lotzeko beharra, lagunok Madrilera lotu bago egongo gara. Ze ondo. Ze ondo, nahi genuena. Bai. Hori bilatzen genuen, berez, Begira, Gorka Sant Esteban gaur ere adi dabil, irratia entzuten eta idazten daukagu dio, esan du, egun honak eman dizkigu, bihar goizean elkarrizketa Iker Ibarluzea eta bestela lasai gora ostirala, eta aipatu digu ere, berari Iruña oso urrutik gelditzen zaiola, eta beltik garraio publikoa erabiltzen duela, eta guk hemen ere, naiz irratian, garraio publikoaren alde egiten dugu. Bai. Bueno, alde eta gero baita garraio publikoaren ordezkari gorena daukagu teknika, jarra izpurua. Egia da. Jarretzen diezu lurralde busekoei txioak idazten? Batzutan, tarteka. Aserretzen denean bakarrik. Lurralde busekin ez bazara aserretzen. Renfe hor dago, goian ere. Bai. Baitu, nire horretan. Gehi esan, karo, herrian dena, autobusa, trena eta topoa. Guk topoa ez. Eta topoa da hartzen duguna, ze hoi idafi da garriena. Bai. Begira, guk ez eta eskerrak. Autobusa bakarrik heltzen dale geitiora, eta eskerrak. Baiza, nahiko lan horrekin. Bai. Eta nahiko lanak eukitze dituzte gidariak horrekin, Bai, hori ere bai. Ez que gu hituta gaude, guk ez dugu nabaritzen. Mundu guzti, kontziente gara, oso bide txarrak direla denak. Legeitiora heltzekoak. Bai ereinokoa, bai milioikoa, trabako hartzen duena, eta kostaldekoa, bueno, ja, ni pensar. Bai, baina guk ez dugu nabaritzen, ohituta gaude. Zuek, joan zarete inoiz legeitera? Bai. Bai, Eta zer zarete, horrelako errepideak gustoko edo hortik pasatzen nahiago ez duzuenak? Ni gidatzen banoa, ez zait inporta. Beste bat gidatzen badoa, ez da erotuta ere. Nei trabakoa gustatzen zait eta kostaldeko errepidea baita ere. Nire amumatan ere iseko ondarrutarrazian, udak askotan pasatzen ditun bertan, txikian nintzenean, eta orduan lekitora. Egia esan ez zinen asko joaten, Ze, ez daten zan gero... Ondarrotek legeitera ez da jende askorik etortzen. Hori da kontua, gero komeriak zeuden, baina nire mai gustatzen zitzaion, herria, eta zehose hartu ezak ez, eta gero ondarrutarrek beti galdetzen zeutela, baina zerta. Guia gainea berez kanpotarra ginen, herrian bertan, bai, ondarruko familiakin, baina azteko giputxiak eta gaina paseakoak. Hortaz, kondu zibil eta gaina lekitora juten genean, fama ona ere ez denuen herrian, baina bai. Ni horrelako karreteratan segituan mareatzen naiz. Txikitan, Bilabonatik Zarautzera mareatuetek egiten nintzen beti, imaginatu Lekeitiora joateko. Karo, erreziletik eta Izarnazabaletik egiten da, ez, bidea? Zarautzera Bilabonatik? Ez, Usurbilik. Karo, bai. Eta hor oso gaizki. Ni segituan mareatzen naiz, orduan Lekeitiora, bueno... Pegatzen, ez dakit zergaitik, pegatzen dizu pilo bat mareatzak, egoita zuri ere. Ez, nire ez mareatzen, ez, edozin garraio bidetan galdu tigo, eta, bueno, Ni autobusean Bilabonatik Donostira mareatu egiten naiz.
Ja, txarra da Nik hori. dudana da, gaitasun bat ikaragarria uste urten poderioz adartu dudan abidaiatzen eta bar, baina nik loartu dezaket edozein tokitan, edozein egoeratan. Edozein modura. Bai. Autobus baten eserita, hegazkinean, ordu esente baldin badia baita, lasai hartu eta, bueno, helduko gara. Eta- Nahi bai. Diozu lo hartzea, daukazula errestasuna edo ez? Bai. Eta inoiz geratu zara lo zutenik? Pegatzen dizu bai, ez? Pila bat pegatzen dizu. Zutik horrela, zutik ez, baina bai gertatu zait, dezentetan, lo hartzea, topoarena, nahi gertatu zait topoan esnatzea Eibarren. Bai, ez da esan barizun Buah. paradaz pasatzea. Baina, bai. behin gertatu zitzen bitu, estropada batzuetan. Ez dute esango zergatik, baina goizeko zortziak ziren, eta ni... Goizeko zortziak eta estropadak uste dugu badakigu zergatik. Bai, baina, esango Vale. izan non nengoen. Nire kamiseta morearekin, San Pedroko kamiseta maitatuarekin, Orion amaitu nuen, goizeko lautan, Begira ze ondo. festa egiten, bikain izan zen, horitarko zeak ikustea morezko tipoa teldu zenean, baina bueno, horre honintzen, eta goizeko, zortzit erdiak arte edo, topo hartu nun, lo hartu topoan, endaiar arte joan nintzen, Buah. eta gero bueltan esatu nintzen Zumaian. Gertatu zait baitere, brinkolan esnatzea, gertatu zait baitere, ermoar arte joatea topoarekin, eta... Begira, baina hori da turra egiteko. Bai, gaina. Eta pesarekin, duela, urte desente, unibertsitateko bigarren mailan edo, lo hartu nun autobusean, eta esnatu nintzenean, aireportuan nengoen, eta nizte, hostias. Begira. Bai, eta hau? Hori zen subkonscientea esaten oporretara joan bertzen nuela. Ez, hori izan zen, lo hartu nuela, eta txoferra gaina barkamen eskatu zidan, Ai. ze ez zidan ikusi, takar urrengo irteratzeukan, aireportutik Donostira. Eta hor gatu... bueno. Bai, bikaina, hartu autobusa eta gero etxera. Bueno, begira. Ostras. Bai. Niri horrelakorik ez gertatu. Eta horrelakoetan ez duzu izaten kriston gorputz txarra resakagatzek imaginatzen dut baiet, baina ni sentituko nintzen gaizki. Ez, baina bitu bakaten ja beste anekdota bat, lo hartu dudan egunik onena izan zen, baita ere unibertsitate garaian, Andramariko jaita junginean, getxon, eta bueltan etxera gauza bera, lo hartu nun metroan, eta esnatu ninduten segurtasuneko langileak, eta Hori da atzetik oso hartu tipikoa. ninduten, pentsatzen zutelako, bagaitzin nengoela alkoholagatik edo, eta beste gai lo hartu nun. Orduan, ni pixkat orduri jarri nintzen, horrela mugitzen, eta barkamen askatu nien. Barkatu, lo hartu dut, eta barkatu horrela erreakzionatzagatik esatzen. Ez, lasai normala da, bueno, uste genuen gaizki zen dela, baina zu lasai gaur gauean tonto pila pasatu zezkigula hemendik, haintxe ertan gordakagu tipo bat, munipei deitu behar izen diogula, eta tonto asko, gaude. Eta ibiltzen joan ikusi eta nire pixukidea, Felix. Bai, eta munipak etorri zen, eta zenean konbentzitu nituen etxera eramaten uzteko. Wow. Beretzen gai izan, niri zehazteko zergatik eten zuten edo, baina, eta hau... Ez zuen jakingo. Ez. Eta hau benetan diotxuet gerratu zala. Wow. Pataiatxoak. Bai, ja, zarra irudit. No, zarra nahi. Abuelito cebolleta. Bai. Ez zara zarra, oraindik ez. Mentalki diot, viejoven. Joarrek oraintxe egin du isi egingo dela. Kanak eta guzti bizarrean, baina, zer Bueno, hori nik ere bai. Kanak ditut edo non. Uste dut bizarren esan bartzen nuela, Salva. Bai, badut, irtetzen zait, bai, okotzean irtetzen zait, bat beltza eta beste bat txuria. Bueno, Eta bekainetan ere bai, kanak. Bueno, Ni oraindik ez hasi. Hori izaten da, kanen kontua nola izaten da, batzutan hereditarioki, benik adibidez, nabaritzen dut askoz kanak gehiago urten zaizkidala, lehen ni banituen 2 edo. Eta orain buruan pila bat, eta gorputzean zehar oroar, amari iktusak eman zionetik. Ba, ez daiteke, estresak egiten du. Bai, ez da? Bai, zalantzarik gabe, baina horrez gain, Zaloa, eta zuri baita iraia aurreratuko dizut. Naiz irratiak ere efektu hori badaka, Kanak irtetzen. Egia da. Tarteka estres momentuak ditugu, eta nik ikusten dut, aina pizarren, nire kasuan oso agerikoa da. Baina maite dugu gure lan nahi. Bai, noski baiatza izu, gauza okerragoak izan zitezken, nik uste bai, estrese egoerek askotan horrelakoak eragite dituzela. Bai, nik uste ez dela hainbeste naiz irratia dela irratia. Bai. Irratia badat lan bat oso kontrarreloj lan egiten duguna, estres asko bizi izaten duguna, erlojuari begira bizi gara normalean.
Zala, gauzatxo bat barkatu zenbat denbora dakago alabazan jarri arte. Eske, gaur gauzat ekarri dut jartzeko irratian, eta azu zait, erabat. 2 minutu. 2 minutu? Ba, denbora dakagu sobera. Bueno, kontua da, atzo Bilbon egon nintzala, traktora dan, nekazarien protestan, eta heldu zan, Gerniken gurutik traktore bat, kriston giroa jarri ziona atzoko protestariz, protesta egin diteke ongi pasatu duz baitere. Lehenik eta ben, jarriko dugu bozina normal bat, Joar. Bai, lehenengoa. Bueno, hau izan zen lehenengoa. Orain bigarna jarriko dizuet, hiru eskaineko dizkizuet azuek aukeratu. Azkar batean zein den gehien gustatzen zaizuena. Vale. Joar bigarrena mesedez. Eta guazen hirugarrenarekin. Eta hiru ekarri ditut bakarrik, Baby Shark ere egon zantartean. Ai, ze ona. Batera. Ja, bueno, bikaina, eta ez dakit, itzegin nun horrela azkar batean nekazariarekin, baina zuz den galdetzea, ja, non erosi zuen hori. Baizta. Wow. Joa, XRG brutala da. Esan... Nege jau hirugarren gustatzen zait, baina imaginatu... Eta Baby Shark ekarri bazen hori. Bai, noski, imaginatu ez horrelako bat herriko jaitan kuadriarekin. Buah. Ba, amaituko genuen mundu guztiarekin, edo amaituko luke mundu guztiak gurekin azarratu. Bueno, zarategin behar da tarteka. Bai, horrelakoetan permititzen da, goizeko 7:40 minutu joko dute. Laizter, hemen utziko dugu gaurkoa, Goibelatik eta Iraia Kambra, mila esker, eta orain, Alabazan ipuina gero arte. Untxitxuria. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Untxitxuria zan. Untxitxuriari asko gustatzen zitzaion barazki zopa prestatzea. Esaten omen zuten, herriko barazki zopa gozoena berak prestatzen zuela. Goiz batean, baratzera joan zen, eta tipula zenarioa eta porrua hartu zuen bere sopa prestatzeko. Eta bere etxera joan zenean, ikusi zuen bere etxeko atea itzita zegoela. Berak beti atea irekita usten zuen. Bada espada. Orduan oso arraroa iruditu zitzaionez, atea jo zuen eta kas, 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 kas. Eta atearen bestaldetik horrelako abotz zakar bat atera zen. Nor da? Ni untxitxuria naiz, eta hon ere etxea da, eta zuzen egiten dezun ere etxe barruan. Ni akera da rokerra naiz, eta orain ni hemenago, azik alde mendik. Akera da roker entzun zuenean, untxitxuriari bere bi belarri txakorrelako keinu bat egin zioten, jo akera da roker. Orduan, hiriaren gana joan zen, berari laguntza eskatzera, eta hiriaren gana llegatzerakoan bere etxean gertatutakoa kontatu zion. Eta hiriak akera da roker entzureterakoan, ez barkatu, baina akera da roker oso beldurgarria da, nik ezin zaitu lagundu. Eskerrik asko esan zion untxitxuri txikia, eta bere bidea jarraitu zuen. Eta txakurraren gana joan zen, txakurrari bere etxean gertatutakoa kontatu zion. Eta txakurrak akera da roker entzuterakoan, akera da roker, ez barkatu, baina akera da roker oso beldurgarria da, nik ezin zaitu lagundu. Bueno, eskerrik asko, eta untxitxuri txikia bere bidea jarraitu zuen. Papibarabon. Eta oioaren gana gerturatu zen, eta oioari bere etxean gertatutakoa kontatu zion, eta oioak akera da roker, ez barkatu, baino akera da roker oso beldurgarria da, nik ezin zaitu lagundu. Orduan, untxitxuri txikia burumakur bere bidea jarraitu zuen. Papibarabon. Eta bapatean, bere onduan, inurritxo txiki bat pasazan, eta inurritxo untxitxuri txikiari begiratu eta aizu untxitxuri txiki, baina zelako aurpegia dakazu, ze gertatu zaizu? Untxitxuri txikiak bere etxean gertatutakoa kontatu zion eta... Akera da roker. Baina momentu batez, esan zion, nik lagunduko zaitut.
Bai, nik lagunduko zaitut. Baina zu oso txikia zea, nik lagunduko zaitut. Orduan, Inurritxo, untxitxuri txikiaren eskutxan jarri eta biok, papiparabon, eta untxitxuri txikiaren etxera gerturatu ziren. Eta Inurritxo, kas! Eta atearen bestaldetik, nor da? Gu untxitxuri txikia eta Inurritxo gea, eta nahi dugu zuk untxitxuri txikiaren etxetik alde itea. Orduan atearen bestaldetik, nor zehazu? Untxitxuri txikia eta Inurritxo, bai. Momentu horretan, Akera da Roker atea ireki zuen, eta Inurritxo, zas! Akera da Rokeraren zilborretik zartu, eta koskada bat eman zion. Akera da Roker inoizen zuen horrelako zirrararik zenditu eta xas! Salto bat eman, eta handik korrika joan egin zen. Untxitxuri txiki eta Inurritxo ate ondoan zegoen boltza hartu zuten barazkiekin. Eta eskailerak igo zuten. Eta barazki sopa gozo bat prestatu zuten. Eta esaten omen dute, gau hartan, idia, txakurra eta oioa usaintzerakoan inbidiaz oheratu zirela. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Kontuz, badaleka! Aukera bat, Sergio Gómez entzako, jauzi eskuinarekin, gol! Tristurak astindu nahi ditu Atletikek, entrenatzaile berriarekin abiatutako bolada onari eutsi Realak. Igande honetan 9:00 gutxiagotan hasita Atletik Reala derbia zuzenean San Mamesetik Naiz Irratian. Aitor Zerrien. Elisabeth Etxandi. Irantzun Idoate. Maialen Arzaius. Maiane Txoperena. Miren Artetxe. Sei buru eta txapel bakarra, Xilaba bertsolari txapelketaren finala zuzenean eskainiko dizuen Naiz Irratiak. Baina hemen gira, gazte eta zarrak so egin ze plaza eder. Hasi zirenei, iraundutenei, ta etorri direnei esker. Hasi zirenei, iraundutenei, ta etorri direnei esker. Larunbat honetan, 5:00 gutxiagotan hasita Euskal Irratien eskutik, Xilabaren finala Naiz Irratian. Informazioaren aria, Naiz Irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8:00 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Nafarroak etxebizitza politikaren zentzu zuzena erakutsi du. 8,6% jaitsi dira tentsio eremu izendapena jaso duten herrietako alokairuen prezioak. Zaloa dio lagunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, 2025ko bigarren hiruhilekoan batez beste 849,3 euroko alokairua izatetik, laugarren hiruhilekoan 775,9 izatera igaro da, eta era berean jakinarazi du 2025ean guztira 4.202 alokairu kontratu formalizatu zirela, eta 2024an berriz 4.176, hau da 29 kontratu gehiago, kontratu berrien 88,5%, tentsionatutako etxebizitza merkatuko eremu izendetutako udalerrietan egin dira. Hay que señalar en este punto que el 88,5% de los contratos efectuados en 2025 han tenido lugar en la zona de mercado tensionado y tan solo el 11,5% de los alquileres se han efectuado sobre inmuebles de municipios que están fuera de la zona de mercado tensionado.
Baita ere esango dugu Bilboko etxebizitza jabe handiak 112 izatetik 700 eta 30 izatera igaroko direla, aurrerantzean horretarako muga 5 higiezin izango direlako, orain arte 10 ziren. Udalbatza osoak bozkatu du aldaketaren alde Alderdi Popularra izan ezik, alderdi honek trikimailutzat jo du hiria gune tentsionatu izendatu izan. Ester Martinez Alderdi Popularreko bozeramailearen esanetan tentsioan dauden zonaldeak astakeria bat dira eta horrek eragin du Bilbon alokairu eskaintzarik ez egotea. Getxoko alkateak ez du dimisio aurkeztuko. Udalbatzaren gehiengoak hala eskatu arren, eraitsitako 3 bat jauregitxoaren ikerketa oztopatu izan egotzi diote. Ez dut dimitituko oposizioak eskatzen duelako. Ez dut alde batera egingo zarata, bere proiektu bakarra egiten duenak hala eskatuta. EH Bilduk ez du Alderdi Popularrak aurkeztu duen dimisio eskaera babestu, orain artean jeltzale eta sozialisten udal gobernuari airea eman izana egotzi die Mikel Bildosolak. El Partido Popular no ha sido una oposición esta legislatura, no estáis siendo oposición. No ha sido un contrapeso del gobierno, ha sido lisa y llanamente la muleta política que ha permitido a este gobierno seguir adelante. Eta bestelako zalaparta bat ere txertuena Osakidetzak onartu du iraungitako beste 2 txerto mota banatu dituela. Alberto Martínez sailburuak eragindako 78 lagunez hitz egin du. Euskal Autonomia Erkidegoko fiskaltzak iragarri du diligentziak abiatuko dituela osasunaren ala bizitzaren baitako arriskua egon ote den argitzeko. Hoy nos han comunicado 2 casos de 2 vacunas distintas que corresponden una a una tetravalente y otra a la vacuna la triple vírica. Un caso concreto por parte del un servicio de farmacia y un caso concreto de una madre, de un niño, de una niña. Europar Batasunak babesa agertu dio ostegun honetan Marokok Mendebaldeko Saharako aurkeztutako autonomia planari, Fronte Polisarioa aurka egon arren. Ameriketako estatu batuek Groenlandia okupatzearen aurka dagoen bezala Europar Batasuna orain Marokok Mendebaldeko Saharan hamarkadez burutu duen okupazioa betikotzearen alde agertu da nazioarteko zuzenbidearen urraketa argia bada ere eta Nazio Batuen Erakundearen Asanblea Orokorrak ebatzitakoaren kontra eginaz. Let me thank you once again for being with us here today. Morocco is already an important partner for the European Union and Eta Ameriketako estatu batuak Irani egiten ari zaion presio militarrak ekialde hurbilan tentsio gorakada berri bat emateko mehatxua ekarri du. Zehazki, Iraneko programa nuklearra baino bestelako interes geoestrategikoak ditu Donald Trumpek eskualdeko petrolio ekoizleek berriz gatazka batek suposatuko luken prezioen gorakada zoartarazi dute. Eta Science aldizkariak, HD 137.000 10B izeneko planeta baten aurkikuntza jakinarazi du. Tamainaz eta orbitaz lurraren oso antzekoa da, bere izarra ordea eguzkia baino hotzagoa da, eta horrek esan nahi du planetako temperatura ere baxuagoa dela. Hala ere, bizigarritasun eremuaren mugan dago, eta ez da baztertzen barruan egotea. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoeraren bat? Badirudi Pegi ez dagoela ostegun ostiral goizonetan aparteko arazorik Euskal Herriko errepidetan, hori bai aste guztia daramagu esaten. Nafarroa goialdean, goi Nafarroan badira zenbait mendate itxita daudenak edurraren ondorioz, beste zenbaitetan kateak behar dira ibiltzeko. Eguraldiari dagokionez esango dugu temperatura hotzak dauzkagula une honetan. Zehazki, 10 gradu besterik ez Baionan, 11 Bilbon, 9 Mauleala Donostian, 7 gradu Gasteiz eta Donibane Garazin eta 3 gradu besterik ez Iruñan. Eguraldiaren nondik norako guztiak Ikerri Barluzeak. Ostiral honetan eta enegarrenez eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goiz partean giro lasaia izango da, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta horko erramintzat giro atxekin batez gozatu halko da. Hala ere goizean zehar mendebaldetik barrena hodei trinkoagoak sartuko dira eta eguerdirako zerua estalir geratuko da eta arratsaldean euritara joko du. Zaparradak arratsaldeko lehen ordutik orokorrean iunabar aldera arte botako ditu, mendebaldetik ekialdera mugituko dira eta tarteka mardu xamarak izango dira, bereziki Kantauri isurialdean, naiz eta hego isurialdean ere euri polita botako duen. Azken orduetan euria ipar ekialdera mugatuko da. Haizeak hego-mendebaldetik eta zakar joko dugunaren lentzatian, bigarrenean indarra galduko du eta euriarekin batera ipar-mendebaldera aldatuko da. Temperatura minimoak antzeko baloretan jarretuko dute, 0 eta 10 gradu bitartean errendituz,
Maximoek aldiz, bera ingo dute, orokorrean Kantabriar isurialdean 11 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean aldiz 8 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak kostaldean, eta elur maila hasiera batean arratsaldeko lehen orduetan 1500 metrotan kokatuko da, baina arratsaldean bera egingo du eta azken orduetan 1000-1200 metrotik gora botatzen duena elurretan izango da. Jarraizpura teknikan urtarrilak 30, ostirala. Informazioaren aria. Getxoko alkateak ez du dimisio aurkeztuko udalbatzaren gehiengoak hala eskatu arren. Elkarrekin Podemosen mozio batek PP eta EH Bilduren babesa jaso du, hain zuzen, eraitsitako 3 bat jauregitxoaren ikerketa aztopatu izan agotzi diote eta Amaia Agirrek esan du ez duela dimitituko zarata egitea politika bakarra dutenek eskatuta. Betiko moduan lanean jarraituko duela iragarri du Amaia Agirre jeltzaleak. No voy a dimitir porque ez dut dimitituko oposizioak eskatzen duelako. Ez dut alde batera egingo zarata bere proiektu bakarra egiten duenak hala eskatuta. Jarraitzeko iragarpena egin arren, Getxoko udalbatzaren gehiengoak dimisioa eskatu du. Elkarrekin Podemosen dimisio eskaerak Alderdi Popularra eta EH Bilduren babesarekin 13 boto jaso ditu. Aurka bozkatu dute Aiotak eta PSOEk, Agirrek 9 hautetxiren babesa lortu du bakarrik. Palezete auziaren jauregitxo auziaren baitan dimisioa aurkeztu duten 3 zinegotzien eserlekuak utxik zeudelako. Lehen dimisio eskaera PPren partetik heldu da. Amaia Agirrek salatu du dimisio eskaera eszenifikazio hutsa dela. Betiko irmotasun, etika eta determinazio berarekin jarraituko dut lanean. Provokazioetan sartu gabe. Eztabaida antzuetan minutu bat galdu gabe. EH Bilduk ez du Alderdi Popularrak aurkeztu duen dimisio eskaera babestu. Orain artean jeltzale eta sozialisten udal gobernuari airea eman izana egotzi die Mikel Bildosolak. El Partido Popular no ha sido una oposición esta legislatura, no estáis siendo oposición. No ha sido un contrapeso del gobierno, ha sido lisa y llanamente la muleta política que ha permitido a este gobierno seguir adelante. Ondoren heldu dira EH Bildu eta Elkarrekin Podemosek premiaz aurkezturiko 2 mozioak horritzuli dira Alderdi Popularraren kritikak. Eduardo Andraderen tontokeriatzat definitu du udal gestora bat sortzeko soberanisten mozioa. Usted sabe lo que han propuesto. Propone, primero, dicen a la alcaldesa de Guecho que queremos cesar, o íbamos a cesarlo. Que intentó los grupos políticos de la oposición en la Junta de Gobierno Local. Conmigo no cuenten. Yo no voy a ir a la Junta de Gobierno Local para que me impute la Archena o un juez. O sea, conmigo no cuente. Si usted quiere ir, vaya, luego va con todos esos al trullo. Conmigo no cuente. Mozioaren defentsan EH Bilduk aldarrikatu du Amaia Agirreren dimisioak ez duela afera konponduko arazoa EAJaren gobernantza eredua delako. Arazo nagusia ez da soilik auzi judiziala. Arazoa da PNV-ren gobernantza ereduak berriro ere huts egin duela. Azkenean, soberanistak bakarrik gelditu dira beraien mozioaren defentsan. Oposizio osoaren babesa eskuratu duen ekimena Elkarrekin Podemosek aurkeztutakoa izan da. Xabier Benitok salatu du udal gobernuak eta Amaia Agirrek jasotakoa estalina izan dutela. Voy a ser muy sincero, por electoralismo o oportunismo que se nos ha acusado, para mí como miembro de la oposición sería mucho más fácil sentarme aquí con las palomitas y ver cómo pues el gobierno se derrumba solo, se va al garete solo con su inacción en esta situación. Pero es que el problema es que con ese derrumbe se derrumba también la gestión del municipio. Eta beste afera bat bada ere Osakidetzarena, onartu dute iraungitako beste 2 txerto mota banatu direla. Alberto Martínez sailburuak eragindako beste 78 lagunez hitz egin du. Euskal Autonomia Erkidegoko fiskaltzak iragarri du ere diligentziak abiatuko dituela osasunaren ala bizitzaren baitako arrisku egon ote den argitzeko. Aurretiaz banatutako iraungitako txertuei orain beste 78 kasu gehitu behar zaie. Iraungitako Trebalentea eta Hirukoitz biriko izeneko txertua jaso duten 49 eta 29 paziente gehiago daude. Alberto Martínez, osasun sailburua. Hoy nos han comunicado 2 casos de 2 vacunas distintas que corresponden una a una tetravalente y otra a la vacuna la triple vírica. Un caso concreto por parte del servicio de farmacia y un caso concreto de una madre, de un niño, de una niña.
Iraungitako hexabalente motako txertoa jaso duten 103 pazientetatik 30 berriro jaso beharko dute txertoa. Sailburuaren esanetan, akatsa aplikatzailearen erabilera okerra dela eta jaso da. Eta arlo politikoan, Alberto Martínez sailburuak krisi honi buruzko elkarrizketa bat desitxuratzea gotzi zion Rebeka Ubera legebiltzarkidari. Honi buruz galdetu diote Arnaldo Otegiri Radio Euskadin. Informazio hau ateratzen da Euskal Herria Bildu jartzen delako kontaktuan konsellariarekin, hortik aurrera konsellaritzak egiten du publiko. Galdera da, guk ez bagenun hori egin, aterako zen informazio hau. Eta elkarrizketa honi dagokionez ere, EH Bilduko idazkari nagusia gogora ekarri du ezker independentista beti izan dela, Zaldibarko zabortegiaren aurka. Arantza Baigorri EH Bilduko alkate ohiaren inputazioaz esan du, ez dagoela interes edo irabazirik. La alcaldesa dimitió después por cuestiones personales. Ahora mismo trabaja en el puesto de trabajo anterior al que tenía antes de ser alcaldesa, cosa que es habitual en Euskal Herria Bildu. Y esto es todo lo que hay. Entonces, no hay en ningún caso ningún tipo de interés. Zen egoera bat berretsi zutela onartu du, baita ere Bizkaiko Foru Aldundia egoera ziakitun zela. No ha habido un beneficio por parte de la alcaldesa de ningún tipo. Lo que ha habido es un plan de ordenación urbana que cuenta con los avales del Servicio Técnico del Ayuntamiento, de la empresa asesora y de la Diputación de Vizcaya, que es la que da al final el visto bueno a los pueblos que tienen una población inferior a 5.000 habitantes, y lo que hace es firmar ese plan de ordenación urbana que consolida una cosa que desde el punto de vista de los técnicos ya era irreversible. Eso es todo lo que ha pasado. Eta Euskal Herria baterak Lizarran egingo du, aurtengo aberri eguneko ekitaldia martxoaren 28an. Honen ostean, plataforma gogo eta prozesu batean murgilduko da ere. Lizarran aberri egunak behar duen instituzionalizazio mailaren bueltako gogoetaren ondoriek partekatuko dituzte, eta horretarako Euskal Herriko eragile nagusiekin erronda egiten ere hasiko dira. Aurtengo ekitaldirako Lizarra hautatu izanaz, plataformak azaldu du, herri hau askorentzat Euskal Herriko hegoaldeko hiriburu sentimentala eta udalerri erreferentziala dela, eta gainera aurten efemeride garrantzitsua ospatzen dela. Zehazki, aurten 150 urte beteko dira foruak indargabetu zituztenetik. Informazioaren aria. Bilboko etxebizitza jabe handiak 112 izatetik 730 eta 30 izatera pasako dira, aurrerantzean honetarako muga 5 higiezin izango direlako orain arte 10 ziren bitartean. EH Bilduko Carlos Renedok orain arte jabe handi izateko 11 etxebizitzaren jabe izan behar zela azaldu du, guztiz inmorala den kopurua zinegotziaren esanetan. Eta gogorarazi du Bilbo pasaden urritik gune tentsionatu dela eta 21.000 bilbotar baino gehiago etxebideren zerrendetan zain daudela. Mientras miles de personas, 21.000 en la Risar Etxebide, están esperando una primera vivienda, unos pocos empresas o personas jurídicas acumulen miles, es inmoral. Como todas y todos sabemos, el 30 de octubre de 2025 Bilbo se declaró oficialmente área tensionada. En esa declaración el gobierno municipal estimaba que un gran tenedor, una persona jurídica o física gran propietaria en Bilbao era la que tenía 11 o más viviendas. Esto afectaba a 112 personas jurídicas. Alderdi guztiek proposamenaren alde bozkatu dute, alderdi popularra izan ezik, alderdi honek trikimaiutzat jo du hiriak gune tentsionatu izendatu izana. Ester Martínez, alderdi popularreko bozeramailearen esanetan, tentsioan dauden zonaldeak astakeria bat dira eta horrek eragin du Bilbon alokairu eskaintzarik ez egotea. Eta 8,6 jaitsi da, tentsio eremu izendapena duten Nafarroako 21 udalerritan alokairuaren prezioa. Foru Erkidegoan alokairuaren prezioak izan duten bilakaeraren berri eman du Begoña Alfaro kontseilariak. Descenso de los precios del alquiler en el cuarto trimestre de 2025 frente al segundo trimestre de 2025, que recordemos es el último trimestre donde los precios no tenían ningún tipo de limitación, ese descenso ha sido del 8,6%. Repito, un descenso del 8,6% en los precios del alquiler, pasando de un alquiler medio de 849,3 euros en el segundo trimestre de 2025 a los 775. 2025ko bigarren hiruhilekoan bataz beste 849,3 euroko alokairua izatetik laugarren hiruhilekoan
765,9 eurokoa izatera igaro da, eta era berean jakinarazi du 2025ean guztira 4.202 alokairu kontratu formalizatu zirela, 2024an berriz 4.176 hau da, 29 kontratu gehiago. 2025ean egindako kontratuen 98,5% tentsionatutako etxebizitza merkatuko eremu izendatutako udalerrietan egin direla gaineratu du, eta alokairuen 11,5% soilik egin direla halakotzat jo gabeko udalerrietako higiezinen gainean. Hay que señalar en este punto que el 88,5% de los contratos efectuados en 2025 han tenido lugar en la zona de mercado tensionado y tan solo el 11,5% de los alquileres se han efectuado sobre inmuebles de municipios que están fuera de la zona de mercado tensionado. Eta Donostiako auzoetan eta bizitegi lurtzeroetan turismo ostatuak eta hotelak egiteko lizentziak berriro ematea debekatu dute. Gipuzkoako hiriburuko udalean ordezkaritza duten talde guztiek ostatu erabilera berrien murrizketa babestu dute. Udalbatzan besteak beste, hotelak, pentsioak, apartamentu turistikoak, aterpetxeak, erabilera turistikoko etxebizitzak eta etxebizitzetako logelak. Markel Ormazabale, Euskal Herria Bilduko ordezkaria bat etorri da Elkarrekin alderdiarekin araua berandu datorrela esatean. Berandu dator, turistifikazioak eta turismo estatuen hazkundeak jada atzera bueltarik gabeko ondorioak eragin dituztelako. Adibiderik adierazgarriena, azken hamarkadan parte zarrean, Antiguan edo Grosen izandako biztanleria galera da. Hauek dira, hain justu, turismo presio handiena jasoten duten auzoak. Eta ez da nahikoa, hirian pisu turistiko berriak irikitzea debekatzen den arren, hotelekin ez delako gauza bera gertatzen. Are gehiago, turismo estatus saturatutzat jotako auzoetan ere, Antiguan edo Grosen adibidez, hotel berriak irekitzeko aukera ematen duten salbuespenak proposatzen dira. Informazioaren aria. Goizego 8 eta 18 nazioartera jo beharra dugu, izan ere, Ameriketako Estatu Batuek Irani egiten ari zaion presio militarrak ekialde hurbilean tentsio gorakada berri bat emateko mehatxu ekarri du. Iraneko programa nuklearra baino bestelako interes geoestrategikoak ditu Donald Trumpek eta eskualdeko petroleokozleek gatazka beti berri batek suposatuko luken prezioen gorakada zoartarazi dute. Egoi Belategi, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak, azkar azu zaizkio Estatu Batuetako gobernuari protestara jo eta Irango gobernuak kaleetan sarrasketu zituen irandarrak. Hori izan zen herrialdeari eraso egiteko mehatxua justifikatzeko lehen argudioa. Uneotan Irango programa nuklearra da Trumpek emandako arrazoia USS Abraham Lincoln hegazkin ontzia beste gerra ontzi batzuekin batera Pertsiar golkora bidaltzeko arrazoia. Venezuelari eraso egin aurreko asteetan emandako antzeko prozesu izaten ari da. Two things. Number one, no nuclear. And number two, stop killing protesters. They're killing them by the thousands. You know, I stopped 837 hangings. Energia nuklearrik ez eta herritarrak hiltzeari ustea dira Trumpek Ayatolen erregimenari jarritako bi baldintzak ziurtatuz bere presiori esker 800 exekuzio baino gehiago eten zirela duela bi aste. Egiari zor giza eskubideekin baino berriz ere interes geoestrategikoekin du zerikusia Trumpen mugimendu honek. Iranek harreman estuak baititu Errusiarekin zein Txinarekin. Asiako erraldoiak Irango petrolio gordinaren 80% inguru importatzen du eta bere portu batzuk Zetaren ibilbide berriaren zati gisa erabiltzeko asmoa du. Mosku berriz gako izan da Iranek nazioarteko zigorrak saiesteko. هیچ درخواستی هم برای مذاکره از سوی ما ارائه نشده. Irango atzerri ministroak berriz azaldu du ez dutela zuzeneko negoziaketarik abiatu Estatu Batuekin ez daudelako presiopean negoziatzeko prest, baina elkarrizketak ematen ari direla dio nazioarteko bitartekarien bidez. We are putting new sanctions on the list, and I also expect that we agree on listing the Iran Revolutionary Guard on the terrorist list. This will put them on the... Europako batzordak berriz edozein bitartekaritza paperari uko egin dio eta Irani zigor ekonomiko gehiago inposatzeaz gain Irango guardia iraultzailea talde terrorista izendatuko dutela baieztatu du Kaia Kalas batzordeko kanpo harremanetarako ordezkariak Hamas, Al-Qaeda edota ISISekin alderatuz. Eta Europar Batasunak babesa agertu du Marokok Mendebaldeko Saharan aurkeztutako autonomia planari.
Fronte Polisarioa aurkagon arren. Hainbat estatukide, hala nola Frantziako estatuak edota Espainiakoak aurretik egin bezala Europako Batasunak hamarkadetan izandako jarrera aldatu du orain eta Marokok mendebaldeko Sahararako aurkeztutako autonomia planari babesa eman dio ofizialki. Estatu Batuek Groenlandia okupatzearen aurka dagoen bezala, Europako Batasuna orain Marokok mendebaldeko Saharan hamarkadez burutu duen okupazioa betikotzearen alde agertu da nazioarteko zuzenbidearen urraketa argia bada ere eta Nazio Batuen erakundearen asamblea orokorrak ebatzitakoaren kontra eginez. Let me thank you once again for being with us here today. Morocco is already an important partner for the European Union. Marokoko erresumako atzerri ministroa parean zuela, Europako Batasuneko kanpo harremanetako ordezkari hori, Kaia Kalasek, eskerrak eman dizkio Marokori, bazkide estrategikoa izateagatik, eta bien arteko lankidetza akordiotik abiatuta, bien arteko harremanak are gehiago estutzera deitu du. Marokoren autonomia plana, konponbide onargarri bat lortzeko bidea izan daitekela barkatu argudiatu du Europako Batzordeak, naiz eta Fronte Polisarioak Saharar herriaren legezko ordezkariak Rabaten proposamena erabat ukatzen duen, besteak beste ez duelako Saharar herriaren autodeterminaziorako eskubidea aitortzen, ez da konponbide bat ematen ere Tindufen dauden 100.000 errefuxiatuentzako. Eta 30 hilabetez Gazako zerrendan inolako sarraskirik ukatu ostean Israelgo armadak lehen aldiz onartu du Palestinako Osasun Ministerioak argitaraturiko hildakoen balantzea 71.600 baino gehiago momentuz. Ofizialki baieztatutako biktimen ehuneko 75 emakumeak eta haurrak dira, naiz eta Israelgo armadak dioen oraindik zehaztu behar dutela zenbat ziren Hamaseko militanteak eta zenbat herritarrak. Baina adi genozidio honek eduki dezaken benetako tamainarekin Nazio Batuen erakundeko kontalari Francesca Albanesek ohartarazi baitu, hainbat erakundek egindako ikerketek hildakoen kopurua entzun ongi, 680.000 inguruko izan daitekela 2023ko urriaren 7 aurretik Gazak zuen populazioaren 25% inguru. Eskerrik asko goi. Gero arte. Informazioaren aria. Goizeko 8:23 bestelako kontuetan esan beharra dugu 2024ean ertzainak 55 salaketa erregistratu zituela Euskal Autonomia Erkidegoan adingaben aurka internet bidez egindako sexu abusuengatik. Gainera, online groominga tipologia kezkagarrietako bada Save the Childrenek sexu indargeria digitalari buruz aurkezutako txostenaren arabera. 10 biktimatik 8 neskatuak edo nerabeak izan ziren eta zifra horrek agerian uzten du berriz ere mota horretako delituetan dagoen genero arrakala sakona. Sexu abusu digitalaekiengatiko salaketak ertzaintzak 2024an eremu digitalean erregistratutako 385 arau austeren parte dira, besteak beste aurren eta neraben aurkako mehatxuak, ertxapenak, jazarpena, iruzurrak edo estortzioa. Multzu horretatik 14 delitu sexualei dagozkie eta proportzio hori murriztu ordez egonkor mantendu da azken urteetan. Eta hainbat gizarte taldek elkarretaratzea egin dute Bilboko udaletxearen aurrean Esmus gizarte larrialdietako zerbitzuak kalean dauden pertsona migratoi eta razializatuei ematen dien arreta falta salatzeko. Bertan, salatu dute udalak bultzatutako politika publikoek hiriko ateak irekitzen dizkietela turismo masiboari, makroekitaldiei eta kapital handiari eta egoera ahulenetan dauden pertsonentzako oinarrizko eskubideak eskuratzea oztopo ankerren lasterketa bihurtzen dela. Bilbo gero eta desorekatuagoa, gero eta bizi ezinekoagoa bihurtu dela gaineratu dute. Ez da gauza berria, egoera hori abenduan salatu zuten Bilboko udaleko gizarte ekintzarloko ia 100 profesionalek manifestu baten bidez. Kolektiboak adierazi duenez, naiz eta udalaren web horrian ziurtatzen den zerbitzu berriak berehala hartatzen dituela banakako familiako edo taldeko larrialdi egoeren eraginpean dauden pertsonak, errealitatea horretatik oso urrundago eta Esmusak ez ditu laguntzen omen dituen egoerak eraginkortasunez hartatzen. Azken zenbaketa ofizialaren arabera 600 pertsona baino gehiago kalean lotan daude eta kolektibo sozialek azaldu dutenez kopuruak gorantz jarraitzen du.
Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak elkarretaratzea burutu du Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetako PPren egoitzen aurrean Espainiako Kongresuan omnibus dekretua indargabetzearen aurka protesta egiteko. Dekretu horrek besteak beste 2026 urterako pentsioen balio handitzea ekarri bertzuen. Nafarroako pentsiodunen kasuan manifestazioan joan dira Iruñeko plazaola kaletik, Alderdi Popularraren bulegoen aurretek Bianako Printzea plazaraino upeneren egoitzaraino alegia. Mugimenduko bozeramaileek eskatu dute interes orokorren arabera jokatzea eta ez interes partikularren arabera konponbide baten bila. Hain zuzen, interesez mintzatu zen asteazkenean Jon Fano boseramailea Espainiar telebistan eskainetako elkarrezketan. Que no tiene ninguna explicación ni justificación el que sea rechazado la actualización de las pensiones tal como estaban planteando. No entendemos y nos parece, repito, absolutamente injustificada la actitud de rechazo y lo único que podemos percibir ahí es que hay intereses partidistas que no ponen en primer plano lo que es los derechos y las pensiones de muchas personas y que para ellos lo fundamental es un juego político sin, digamos, poner en cuestión sin reconocer este derecho. Zuzenduko dugu telebistanez irratian Radio Nazional Espainolan eskainetako elkarrezketan entzun duguna. Eskaini dituzten datuen arabera 220.000 pentsiodun baino gehiagoren diru sarrerak lanbidarteko gutxieneko soldata baino txikiagoak dira. Hego Euskal Herrian egoera prekario horri gehitu behar zaio, etorkizunean norberanen pentsioarekin zer gertatuko den ez jakitearen estresa ohartarazi duten ez izan ere premiaz behar duten diru sarrera da. Eta Europar Batasunak eta Mercosurrek adosturiko merkataritza askeko akordioaren aurka eta honen bestez herri oso baten elikadura burujabetzaren alde Bizkaiko nekazariek euren traktoreak eraman dituzte berriro ere Bilbora. Hirigunea ez da traktorentzako lekua, Soro, Lursail eta Etxaldeetan egotea da eurena. Baina gero eta gertuago dagoen amildegiaren aurrean, bozinen bidez saiatzen dira normalean erantzunik gabe gelditzen diren aldarrikapenak entzunarazten. Gainean dituzten beste arazo askoren artean Mercosurren eta Europar Batasunak sinatu duten akordioa delako haien aurkako azken mehatxua, baita gizarte osoak kalitatezko elikagaiak jasotzeko duen eskubidearena ere. Urtarrilaren 29 honetan protestara jo dute berriz ere Bizkaiko nekazariek euren traktoreekin. Akordio hau azkenean agroindustria handiaren mesedeko akordio bat dela, bai Latinoamerikan eta bai Europako nekazari txiki eta ertainei kaltetuko diguna. Azkenean, argi dagoena da esportazioak eta importazioak eta egingo dituzten enpresa handiak izango direnak, ahalmena dutenak hori egiteko, eta gu txikiak orain arte egin dugun bezala joan beharko gara. Lagun ezaguna dugu Herrigoitiko Bizkaigan elkarteko Markel Entzuntzaren elikagaiak bezain onak izaten dira agroindustriaz eta geopolitikaz egiten dituen analisiak. Eta orain Mercosurrekin soilik ez Indiarekin adostu berri du merkataritza akordioa Europar Batasunak. Bai, hau ja da nire iritzi pertsonal bat, nik uste dut azken urteetan batez ere Estatu Batuak hartu duen deribarekin Europa txiki sentitu dela eta horregaitik hasi dela orain merkataritza libreko akordio hauek sinatzen, ezta? Karrantzatik ateratakoa izan da zutaberik handiena, baita San Mamesera iristen lehena ere. Traktore txiki baten onakoa dion kartela ikusi dugu. Ez saldu gure etorkizuna, Muskizeko Peio Ferreira da traktoreak idatzen zioan nekazari gaztea. Dana saia dau, lurrak ez dauz, laguntzak ez da, dana pega guztizek. Laguntzak ez dauz, orduan erreleboa ez dago gongo. Ez ditut galdetu, baina zenbat urte dituzu? Ni 20. Gazte asko gauz, baina aukerak ez dauz. Guri aurrera botatzeko ez dauz laguntzak. Unzalu Salteraineneko Bizkaiko koordinatzaileak honako egoera distopikoaren berri eman digu. Bide honetatik jarraituz gero, Euskal Herrian benetako haragia importatuko dugu haragi sintetikoaren esportatzaile garen bitartean.
eta hor badago multinazional bat, munduko handiena dana, Aragian, eta da JBS Brasilako, ez? Eta hori izango da adibidez izenak ipintzarren multinazionala, izen multinazionalak ere badituzte izena bizenak eta badituzte aurpegiak, ez? Eta horiek izango dira bereziki mesede handienak etorri dira presionatzen dutenak honako akordiak egiteko, ez da? Gero, claro, JBS-ekin badugu beste ezaugarri bat ere, eta da Brasileko multinazional handiena, baina Brasileko eskandalu, ustelkeri eskandalu handienari lotua dagoena bai, ez? Eta gero kasuan aipatzen ari gara bai, enpresa horrek baduela lotura Euskal Herriarekin, Donostian egin nahi dan haragi sintetikoaren laboratorio hori, sormen hori da sozio handiena, inbertsio handienak. Eta aipatu beharra dugu, martxoaren 17ko greba orokorraren deialdia registratu dutela ofizialki Nafarroan Elala, Besteila, Siru eta Etxalde sindikatuek azaldu dute, zen patronalak eta Nafarroko gobernuak erantzukizun zuzena dutela gaur egungo egoeran. Deialdia gutxieneko soldata hemen erabaki, lanbidarteko gutxieneko soldata 1.500 euro, soldatak hobetu aberastasuna banatzeko lelopean egin dute lan baldintzen okertzearen eta bizikostuaren etengabeko igoeraren aurrean erantzun kolektiboa emateko helburuarekin. Sindikatuek salatu dute azken urteotan soldatek ez dutela bizikostuaren igoerari erantzuteko adinako hazkunderik izan eta horrek langileen bizi baldintzak nabarmen kaskartu dituela. LAB sindikatuko Imanol Karrerak patronalaren eta erakunden utzikeria salatu du ahotsan. Askotan txibiterekin biltzen garenean edo enpresariekin biltzen garenean esaten digutena da eseri eta negoziatu behar dugula. Hala egin dugu eta bide guztiak itxi dituzte. Beraz, greba orokor deialdi honen atzean enpresarien eta gobernuaren utzikeria dagoela esan beharra dago eta beraiek direla greba orokor deialdi honen arduradun nagusia. Ela sindikatuak, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuen jarrera kritikatu dute eta Euskal Autonomia Erkidegoko langile batentzat onuragarria den langile nafarrei luzatzea eskatu dute. Saio Aurriza. Patronalak soldatak ahalik eta basuen mantentzearen aldeko hautua egin du. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak horretan ere kokatu dira eta saldu beharko dute zergatik. Euskal Autonomia Erkidegoko langile batentzat onuragarria dena, ez den onuragarria Nafar langile batentzat. Eta baita ere eskatu behar diogu Maria Txibiteri behingoz, LGS baten aldeko apostua egiteko. Eta goizeko 8:30 kanpaikaden ostean esango dugu Bernardo Atxaga idazleak eta Javier Muguruza musikariak jaso dutela Nafarroko ikastolen elkarteko 2025ko nie saria. Iraia Kamra, egunon. Egunon, Pei eta egunon entzuleak zergatik biei batera. Badu arrazoi bat, euren ibilbidean izan duten harreman artistikoa bereziki emankorra izan da. 80ko hamarkadaren hasieratik errezital musikatuak eta diskoak landu izan dituzte elkarrekin. Nafarroko ikastolen elkarteak adierazi duenez, biak ala biak izan dira euskararen normalizazioaren eta transmisioaren aldeko eragile sendoak herri honen imaginario kolektiboa aberastu dutenak. Badago beste zerbait ere. Entzuten ari zareten kantua, entzungo duzuen kantua, 1982an Bienako Nafarroa oinezerako sortu zuten, Arraroa noski kantua, ikastolen elkarteko ordezkarien gogorarazi dutenez, abestiura etzen jai baterako soinu banda hautsa hizkuntzaren eta kulturaren balio aldarrikatzeko modu ausarta izan zen. Demorarekin ereserki bihurtu den kantua izan da, gogoan izango duzue orduztik, hiltzatuta geratu den esaldiura, ze arraro euskarari gabe Nafarroa. Eta saien saldizkariak HD 137.010 B izeneko planeta baten aurkiguntzaren berri eman du. Tamainaz eta orbitaz lurraren oso antzekoa da, bere izarra berriz eguzkia baino hotzagoa da eta horrek esan nahi du planetako temperatura ere baxuago dela. Halare, bizigarritasun eremuaren mugan dago eta ez da baztertzen barnean egotea. Astronomoek aspaldidanik ari dira urruneko planetak aztertzen unibertsoan bakarrik ez gaudela frogatzeko itxaropenarekin, baina bizitzarako baldintzak oso zorrotzak dira eta horrelako aurkikuntzak ez dira ohikoak. Horregatik sortu du hainbesteko jakimina HD 137.010 B planetak lurraren tamaina ia bera du eta 355 eguneko orbita, gurearen oso antzekoa. Gainera bere izarra 156 argi urtera dago soilik nahikoa gertu xehetasunez aztertzeko. Planetaren existentzia Rocky Words konferentzian aurkeztu zuten eta ondoren The Astrophysical Journal Letters aldizkarian argitaratu da. Naiz eta planeta behin bakarrik
Frantziarrek behatu zuten 2017an NASAren Kepler teleskopio espazialarekin ikertzaileek ziurtatu dute ez dagoela akatsik. Planeta honen izarraka motako nano bat da, eguzkia baina 1000 gradu hotzagoa. Horregatik Lurraren antzeko distantzian orbitatu arren Marte baina energia gutxiago jasotzen du, horrek bizigarritasun eremuaren alde hotzean kokatuko luke. Hala ere ikerketaren arabera 140ko probabilitatea dago planeta izarretik gertuago orbitatzeko eta orduan eremu bizigarriaren barruan egongo litzateke. Ikusteko dago zer emango duen aurkikuntza honek, baina momentuz badirudi zerura beste begirada batekin begiratzeko arrazoi berri badugula. Eta bestelako kontuetan gertuago, 0 kilometroko kontuetan esango dugu, San Juan itsasontzia ureratu eta ia 3 hilabetera museoak, Albaola museoak berriro zabalduko ditu ateak, oraingoan urte honetan zehar Donostian egon izan den itsasontzi bat berreskuratzeko proiektu berri batekin. Ostegun honetan egindako agerraldian Xabier Agotek adierazi du Albaola azken urteetan egin dugunaren guztiz ezberdina den proiektu bat abiatuko dutela. Donostiako portuan oinarria zuen azken atunontzia ozentziora zahar berrituko dute. Bihartik aurrera hasiko gara ozentzio atunontziaren egitasmoarekin, esango ez dute, ez dula zer ikusirik, orain arte ibili geran 16. mendeko giro horrekin, ez da, baina hori propio egina dago, guretzat, gure asmoa da, euskal itsaskulturaren ikuspegi zabal bat orkestea, eta ozentzio guretzat beti izan da oso itsasontzi berezia. Berezia Euskal Herrian atunaren arrantza izan da. Agote gogorarazi duenez 2015ean Puerta Familia ozentzioren jabea berarekin harremanetan jarri zen desegitera zihoan itsasontzi bat salba zezaketen ikusteko. Une horretan oso gaizki zetorkiela azaldu du San Juan ontziaren proiektuarekin zaudelako. Eta badia 10 urte pixka gehiago, Puerta Familia, ontziaren armadoriak, gurekin harremanetan jarri ziren, Albaolak. Orain 11 urte zain egon ondoren bere txanda iritsi da, lehen baleontziaren kroskoa zegoen tokian atunontzizkoa dago orain, hala ere ez da usartu noiz amaituko duten esatera. Eta Iruñan iraganera bidaiatzeko aukera dago asteburu honetatik aurrera, larunbat honetan irekiko da, Deirulegi a Pompelo hiri baten astapenak erakusketa Zibibox Pompelon, bertan erromatarren eragina jasotzen hasiak ziren baskoien eguneroko bizitza ezagutzeko aukera izango da irailaren 27 bitarte. Erakusketaren pieza nagusia Irulegiko herriskako etxe bat hemenetako tamainako erreprodukzioa izango da. Irulegiko esku ospetsua aurkitu zen etxearen hain zuzen. 70 metroko arroko etxe bizitza da, xehetasun guztiak kontuan hartuta berrerekia, Kristaurreko lehenengo mendeko etxe bat nolakoa zen erakusteko. Barruan ate gainean eskuaren erreplika ikus daiteke eta ondoren animaliak zeuden gunean sua piztuta duen etxeko gela nagusia, zeramizkazko ontziak, harrizko errotak eta eguneroko objektuak. Elementu horiek guztiak Irulegiko aztarnategian aurkitutako jatorrizko piezetan oinarrituta egin dira eta alboan ikusi daitezke lehen aldiz jendaurrean. Erakusketak aurrera eginala baskoien munduan nola aldatzen den erakusten da Erromaren etorrerarekin. Merkataritza harremanak, txanponak, idazkeraren garapena eta Mediterraneotik ekarritako produktuak ageri dira gizarte isolatu baten ideia baztertuz. Azken aretoek hirigintza, erlijio eta identitatea lantzen dituzte tokiko sinesmenek mendetan nola irauntzuten azalduz. Ibilbidea amaitzeko gogorarazten da Iruña ez zela Pompelo hutsa, Erromak hiria sortu aurretik bazegoen hemen bizitza, kultura eta hizkuntza propioa. Eskerrik asko Ireia. Gero arte. Euskal Herriko antzokietara kakadator. 24. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bilatu gure agenda korrikaren webgunean. Euskara gara. Zelai talasoterapia. Ura, 33 gradutan duen zirkuitu termala. Itzurungo hondartzatik zuzenean hartuta. Egunero zabalik. Gosaltzeko aukera, aldez aurretik enkargatuta. Plan ezin hobea, ingurune natural eta eder batean. Erreserbak 948-846-500 telefonoan edo www.talasoterapiazelai.com webgunean. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeramikan. Bai, alkainen!
Kontuz, badaleka! Jokera bat, Sergio Gómezentzako, Jarti Eskuinarekin, gol! Tristurak astindu nahi ditu Atletikek, entrenatzaile berriarekin abiatutako bolada onari eutsi Realak. Igande honetan bederatziak laurden gutxiagotan hasita Atletik Reala derbia zuzenean San Mamesetik Naiz Irratian. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Informazioaren aria. Goizeko 9:20 gutxi heldu zaigu. Goiz honetan ere analisi mailaren tenorea eta gaurkoan Unai Fernandez de Betoño arkitektoa eta EHUko irakaslearen eta baita Ekina Torresagasti filosofo eta kazetariaren laguntza izango dugu. Egunon, zer moduz? Egunon, zer moduz? Egunon denoi. Ostirala da, nabaritzen alduzue. Ostira luza dut nik behintzat, beraz, nik ez dut askori nabaritzen. Bai, ja. Hori baldin galera. Unai zut? Bai, asteburua hasteko gogoekin, bai. Hori da. Huere, ala gabiltza, baino lehenik eta behin, aktualitateari azterketa egingo diogu, eta horiek ala gogora ekarriko dugu. Esteilas, ELA eta Komisiones Obreras sindikatuek bat egin dute Lakuako gobernuak ikastetxe publikoak batzeko dituen planak kritikatzen dituzten hezkuntzarloko beste eragile batzuekin eta ukatu dute adostasunez egiten ari direnik Begoña Pedrosa sailburuak ostegunean informazio ekitaldi batean azaldu zuen moduan. Hilabeteak dira, gobernuak abiarazitako prozesuak kaltetutako hezkuntza komunitateek zalantzan jarri dutela hori Bizkaiko 4 ikastetxe publikoren itxiera iragarri du berriki sailburuak Bilbon, Getxon eta Leioan eta horrek sindikatuen ahots kritikoak batu ditu. Begoña Pedrosa sailburuak ikastetxeen itxiera segregazioari egotzi dio besteak beste. Ikastetxe batean, 2 urteko gela batean edo 3 urteko gela batean, 3 ikasle bakarrik daudenean, ez daukate aukerarik sozializazio eraginkor bat izateko. Ez daukate aukerarik euskaraz mintzatzeko. Gainera oso ikastetxe edo oso ziklo edo gela segregatu buruz ari garenean. Esteilasek sektorean gehiengoa duenak ostegunean salatu zuen hezkuntzaren kudeaketa eskola publikoen bat egite eta integrazio prozesuetan eta plangintza batzordeen deialdia eta lanpostuen defentsa eskatu zituen. Elaren ustez, ezkutuen eta ikuspegi ekonomizista hutsarekin ari da Lakua, gainera zalantzan jarri du bat egiteak ikasle kopuruaren beherakadaren eta segregazioari aurre egiteko ahaleginaren ondorio izatea. Honi buruz gehiago jakiteko ere telefonoaren bestaldean daukagu, Aizea Arbide, Esteilas sindikatuko ordezkaria, egunon? Egunon, bai. 4 ikastetxe publikoren itxiera iragarri da, ez dakit itxiera prozesu hau noiz hasiko da eta jakinarazi da nola joango diren ondorengo pausoak? Jakinarazi ez digute ezer jakinarazi, hori uste dute behin eta berriz errepikatu dugula egun hauetan, eta, holan izan dalako, ez? Gardentasun falta egon dalako bai planifikazio bileretan eta baita ostean ere, emon diren pausuetan, eta sindikatuok eta alde soziala baztertuta gelditu gara prozesu honetan, guztiz, eta, gure lehenengo berriak izan ziren hurbileko irakasleek eta bertako ikastetxe hoietako batzuetan dauzen irakaslek beraiek esandakoa. Orduan, hurrengo pausoak zeintzuk izango diren ez dakigu, suposatu nahi dugu
itxiera hauek urrengo ikasturtetik aurrera emango direla, baina ziurtasunez ez dugu informazio ofizialik jaso. Eskolak itxita, bertako ikasleak beste eskoletara bidaltzean, han dauden klasetara batuko dira, ala klase propioak izango dituzte? Ez, printzipioz, oin arte egindako beste integrazio edo fusio prozesuetan elkartzeak egiten dira. Hori bai da gainera, ez? Pedrosak aitzaki moduan jartzen duen arrazoietako bat, ez? Aukera desberdinak eta beste aukera hobeak emateko ikasle hoiei. Baina, bueno, ikusi beharko da, ez dakigu esaten dutudanez, ez dakigu zehaztasunak zeintzuk diren. Propioki galdetzen dizun, ze klaseak batzen baldin badira, horren ondorietako bat izango da, klase bakoitzeko 2 irakasle edo egongo direla, irakasleak soberan izango dira? Bueno, guk ez daukago azterketa sakonik eginda, ez daukagulako daturik, ez dizkigutelako datuak errazten, baina jakin izan duguna eta ikusten duguna orain irakasleen lekualdatze prozesua astera dijoala eta horre lanpostuen eskaintza ikusi dugula, ikasturte bakar batean Padre Orbison Gasteizen egindako integrazio prozesu horren ondorioz, ikusten dugu 4 lanpostu galdu direla jada, ikasturte bakar batean. Beraz, tendentzia lanpostuen galdera izatera esan dezakegu, bai. Dakit, jakineko nuke ere, lanpostuen galera hori nola suertatzen den, berez irakasle askok euren plaza propioa dute, eta ez dakit beraiei nola eragiten die, zer eragiten die gehiago behin-behinekotasun egoeran dauden irakaslei? Bai, eta plaza guztiak ez direlako estrukturalak, plaza guztiak ez dira behin betiko moduan ateratzen, ez? Plaza... ez dago funtzionario gehiagorik plaza baino. Orduan, espero dugu momentu horretara eta egoera horretara ez heltzea, baina ez, printzipioz, behin-behinekotasun hori eta karrerako funtzionarioak direnak, baina destino fijorik, behin-betikorik ez daukatenek ere, hor, mugimenduak sortaraziko ditu, baina printzipioz, esan nahi dut, karrerako funtzionarioek lana izango dutela hor ez dauz alantzarik, baina ikusi beharko da zenbat lanpostu berri estrukturalizatzen diren, behin-behineko tasa ia zelako mugimendua jasatzen dituen, ikusteke daude pila bat gauza bai. Ezagit, ideia orokorra izan daiteke, baina etorkizunera begiratuz gero, haur gutxiago jaiotzen baldin badira, jaiotze tasa baxuekin, gertaliteke orokortze hau, eskolen fusioa eta klase gutxiagoren beharra areagotzea? Guk espero dugu ez, azken finean hori errealitatea izango da, aspaldi dakigu tendentzia hori dagoela eta pairatzen ari gara, edo ikusten ari gara azken urteetan, baina hori ere aukera moduan erabil dezakegu, eta aukera hori litzateke zuzeneko arreta hori hobetzeko adibidez, horrek eragingo luke ratioen jaitsiera, eta beraz ikasleen arreta hori askoz ere zorrotzagoa eta askoz hobea izango litzateke, baliabide gehiago egongo lirateke eskoletan, eta horrek beste aukera batzuk emango lituzke ere. Orduan, guk ez dugu uste, hau irtenbide onik denik, eta izan ere, Hezkuntza Sailari eta Begoña Pedrosari behin eta berriz aipatu eta azaldu dizkiegu zeintzuk izango liratekeen gure sare publikoa, Euskal Eskola publikoa indartzeko zeintzuk neurri hartu ahalko genituzke, eta ez doaz inolaz ere bide honetatik noski. Guraso batzuk ere kexatu dira, fusio hauetaz eta fokua jarri dute euskarari. Euskaran bertan, zer esango zenuke zentzu honetan? Guke azkenean D eredua orokortzearekin ados gaude, uste dugu murgiltzea beste modu batean egin behar dela, eta ez dugu uste horrek arazorik ekar ditzakenik. Azken finean, Euskal Eskola publikoa da euskaldundu egiten gaituena, eta
eta ez dut uste horrek beldurrik sortarazi dezakenik. Egia da, itxiko diren ikastetxe batzuetan, zaurgarrienak egon daitezkela, eta zaurgarri horien barruan agian etorkinak diren familietako aurrak eta bar, baina horrek ez du esan nahi euskaraz ikasten ez dutenik, ez du arriskuan jartzen familia euskaldunen berakada edo ez dugu uste horrek, barkatu? Bai, barkatu, eten dizut. Ez dugula uste horrek beldurra ekar dezakenik familientzako eta are gehiago, inklusibitatea da izan beharko luke erroetako bat. Aukerare aprobetxatu nahi dut, eta euskarari dagokionez, horre luze eta zabal eztabaidatu zen hezkuntza legeari buruz, aipatu zen hor, zentro bakoitzak bere proiektu propioa izango zuela, ez dakit, nabari da lege berriaren aplikazioa? Lege berriaren ostean, etorri izan dena, izan da dekretu berria, eta ondino esango genuke, esan genezake, ez direla jarri baliabide nahikoak, ez euskara, ez da beste hainbat eta hainbat erroak lantzeko. Beraz, ez dut uste aldaketarik egon denik azken urteetan ez. Eta azkenik hor ere aipagaia izan da azken aste honetan eskola bikaina denontzat maila, ez dakit jakin edugu ze balantze egiten zuen bertako topaketa hauetaz? Gu ez gauz mailan, ez gara hasieratik ez gara egon, guretzat maila hau, eufemismoz betetako maila hau, azkenean segregazioaren kontrako lanketa eta azterketa guk esteilazen aspaldi gatoz egiten, eta ez dugu uste arazo estrukturalak hortik konpon daitezkenik, beraz, dakigun gauza bakarra da, maio horietan egon direnak, gero eta gutxiago direla, bertaratzen diren eragileak eta momentuz ez dauela beste ondoriorik emon, elkartzeak eta topaketa horietaz aparte. Eta horre, segregazioaren afera konpontzeko, hezkuntza sailak nolako neurriak hartu beharko dituzke? Lehenengo eta behin, sare publikoa indartzeko apostua egin beharko luke. Guretzat publiko bakarra izango balitz, eta sare bakar bat egingo balitz, horrekin bukatuko litzateke, horrek ere ikastetxeen arteko lehiakortasuna eta gutxituko luke. Guk ez duguna onartzen eta ez duguna ulertzen da ikaspostu publikoak ez lehenestea, hori da egin beharko luketen lehenengo gauza, eta azkenean dualtasun honek, sare publikoa eta sare pribatuak izateak, honek dakartza segregazioa neurri oso handi batean. Beraz, publikorantzako bidea da guretzat ezinbestekoa segregazio honi aurre egin ahal izateko. Xehetasun guzti hauekin gelditzen gera, Aizea Arbide Estila Sindikatuko ordezkaria, mila esker goiz honetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei, bai, egunen. Bapur bat aipatu dugu testu inguru orokorra eta fusioen inguruko kexa hori, Unai eta Ekina partekatu nahi dugu, aipatu diren elementu ezberdinak, horre, ez dakit, etorkizunerako, aldarrikatzen zuen Arbidek besteak beste, ration jaitsiera eta baliabideen igoera, aur gutxiagorekin etorkizunean ere, aukera ere badela zuzeneko arreta sustatzeko, ez dakit Unai, nola ikusten duzu hau? Bai, kezkarekin, ez da, batean, ohartarazten zaigu, egongo direla okrez irakurri ez badute sei fusio Bizkaian, 3 Gasteizen, bat ja martxan dagoena, ez da, berak kontatu diguna, Umandi eta Orbizo ikastetxena, eta gero beste bat ere luzatu dute Donostian gertatu daitekela, ez da, Gipuzkoan orduan. Begiratzen baldin baituzu datu demografikoak egia da, jaisten ari direla,
egon naiz begiratzen pixka bat, eta pasaden urtean 13.000 haur jaio ziren eaen, azken 50 urteetako kopuru txikiena izan da, duela 10 urte bakarrik 7.000 gehiago jaiotzen ziren, eta nik uste hau ikusten zela, bazetorrela, zeren eta duela 50 urte 40.000 jaiotzen ziren, ezta? Orduan, ikusten zen hau aspalditik, eta beraz, lehenengo komentarioa kasu izango zen, plangintza gutxi falta dela, ezta? Pixka bat, badirudi arazoa gainean eduki arte itxaron dela mugimenduak egiteko, eta gero, deitoragarria da, adostasun falta, eta batez ere gardentasun falta egon dela fusio hauetan, ezta? Irakurri dut baita ere, guraso batzuk kexatu direla, Umandin eta Orbizon ja martxan ari dela gradualki fusioa, oraindik ez dakitela fusio horren egutegi zehatza nola izango den, ezta? Noiz inplantatuko den maila bakoitzean, eta abar, orduan, nik uste behar beharrezkoa dela hori, eta gero, akaso sortzen zaite zalantza, demografiaren jetxiera hau, nik uste eztabaida ezina dena, beste gai batzuetarako zergatik ez den aplikatzen ere, bai, ezta? Ze esate baterako, ez dakit, milaka eta milaka etxebizitza behar ditugula esaten denean, hau ez da kontuan hartzen, edo abiadura handiko trenaren esleipenak egiten direnean ere, hau ez da kontuan hartzen, ez? Pasaden astean bertan tarte berri bat elizitatu zen Araban, orduan ikuste demografia jaisten bada, jaisten dela guztientzat, eta nik uste ere, entzun duguna ratioen hobekuntza bat baliatzeko aukera paregabea dela ere oso kontuan izan behar dela, eta gero ja bukatzeko esan nahiko nuke ez dala jetxi gehiago demografia, edo ez direla gehiago jetxi aurren kopuruak migrantei esker, atzerritarren seme alabak dira, oaintxe bertan, jaiotza eta saltuena daukatenak eaen, eta askotan kejatzen dira batzuk, ezta, lana kentzen digutela, ez da etxe bizitza soziala kentzen dizkigutela, baino kasu honetan, beraiei esker neurri handi batean, mantentzen ari da, gutxienez, kopuru batzuk eskoletan, eta hori ere gogoratzekoa da. Ekine? Nik uste unaik justu aurreratu dizkitez, aipatu nahi nituen ideia garrantzitsuenak bintzat ardantzak, ez? Biskat, hau entzun da, alako zalantzak datozkizu burura, ez? Zer dago guzti honen atzean benetan, ze nik bintzat alako deskonfiantza bat badut orokorran Eusko Alderdi Jeltzaleak duen kudeaketa politikari dagokionean, ez da? Baliabideen ustiapenari dagokion filosofian, ez? Aipatu ditu, azpiegitura handiekin zer nola jokatzen den, edo etxe bizitzaren auziarekin zer nolako politikak diren momentu honetan indarrean daudenak, baina badatozkit oso gertuan dauden beste batzuk, ez da? Esate baterako osasun zentroei dagokiena. Alegia, lehen arreta hori osasuna bizi ardatz nagusi izaterekin batera, etxe bizitzarekin batera noski, edota kultur osasuna, zer da gertatzen ari den, ez da? Alako, bapatean alako zifra saltxa bat jartzen dizute aurrean, esan ez zifra jetxi direla, galera handia dagoela, 13.000 ikasleren galera dagoela, eta alako sensazio, alako deskonfiantza bat bustutzen zaizu zure baitan, ez da? Zein da benetan zentro horien ustutzearen atzean dagoen arrazoia, ez? Nik ulertzen dut horrekin batera sindikatuek badutela alako paper bat segituan, gutxienik langile publikoi dagozkien eskubidekin eta hor lanean ari direnekin zer gertatzen den, baina hor tartean dauden 100 milaka ikasle eta batez ere guraso edo familia unitate mota ezberdinak izan daitezkenak, igual dit, hor dagoen eragina dezentzekoa da, eta soziologikoki ere nola funtzionatzen ari garen ere nolabait nahiko agerian uzten du, ezta? Hezkuntza sistema azkenean bada, oro har, gainerako ehun ezberdinetan edota gizarteari zuzenan dagozkion departamentu, area, azpiegitura ezberdinekin jokatzen den modu berbera, ezta? Iluntasuna da nagusi, ez daukagu garbi zein den hemen estrategia, ze hau estrategia baten baitan hartutako erabaki bat da, baina hori ez da publiko egiten. Hori interesgarria litzateke nolabait Jaurlaritzak berak argi eta garbi izatea zer den buruan dutena eta mahai gainean erabaki dutena, ez? Eta hor, publikotasuna, pribatutasuna eta saltza guzti hau ere nolabait lertzen hasten da. Eta behatziak jota dauzkagula gainean ikusita,
galdera gaizto edo bihurri badatorkit, ez? Zentro hauekin ondoren zer egingo da? Kulturgune bilakatuko dira? Hezkuntzara bideratutako zentro izaten segituko dute edo zein da asmoa, ez? Ez dakit niri arrasto arraro uzten dit, ez dit arrasto ona uzten. Iruditzen zait, gertatzen ari den aldaketa guztiak, hainbesterako baldin bada, halako harimutur batzuk uzten dizkigula, solte batetik zergatik ez aprobetxatu, hezkuntza kalitatezkoagoa eta benetan euskaldunduko duena ziurtatzen. Ze gaur gaurkoz badakigu eskola publiko euskalduna izan badela filosofiaz, baina praktikan urruntzen ari dela, bereziki hirigune handietan, eta horrekin batera demografiarekin bapatean dagoen halako kezka edo arazo bat, ezta? Horrek ere baditu hainbat ardatz oso interesgarri, meloi oso interesgarri bada, emakumeokin eta gizartearen antolaketa oso patriarkalarekin zer ikusia dukana, eta hori beste batera utziko, baina uste dut, hemen puntu hori ere askotan edozein modutan pasatzen dela, ez? Bere kabuz etorriko litzaken fenomeno baten gizan, baina uste dut hemen ere puntu garrantzitsua dagoela. Eta horrekin batera migrazioaren fenomenoa, ez? Oso gizarte, ez dakit, atzerakoia daukagu zentzu horretan, eta era berean euskalduntzarekin izugarrizko arazoa, ez? Beraz, uste dut oso meloi interesgarria dela eta Jaurlaritzak argiago hitz egin beharko lukeela. Bai, egia esan, hezkuntza legeaz geroztik ez da askoz gehiago hitz egin hezkuntzari buruz edo behintzat ez da izan edabideen agendan eragin izan duen esparru bat, baina ekin aipatzen zenuen bezala dagoeneko goizeko 9 gainditu ditugu eta esango dugu lanbiderteko gutxieneko soldata 3,1% igotzea adostu dela Espainiar gobernua Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin. COE eta CEPIME patronalek ez dute igoera hau babestu, lanbiderteko gutxieneko soldata hilean 1.221 eurokoa izango da 14 ordainketetan, beraz 518 euro gehiago urtean eta neurriak, nola ez, atzerako eragina izango du 2026 urteko urtarrilaren 1 aurrera. Zalo Badiola, egunon. Egunon, Pegi, egunon entzuleok, bai alaxe da, lanbiderteko gutxieneko soldata jasotzen ez zutenek, ez dute pertsonen gaineko zerga ordaindu beharko. Igoera errege dekretu bidez onartuko du Espainiarko gobernuak, eta hortaz ez zu, diputatuen kongresutik pasa beharko. Komisiones eta Obreras eta UGT sindikatuek ontzat eman dute igoera, naiz eta gehiago nahi, dena den negoziazioak hainbeste luzatu izana ere deituratu dute, eta bere aldetik COE eta CEPIME patronalek gogor kritikatu dute igoera konpentsatzeko lan ministerioak egin dien zerga pizgarriaren proposamena trampatia dela iritzita beraz esandakoa, 3,1% igotzeko aurreakordioa lortu dutela Espainiako lan ministerioarekin, eta nazioartean ere baditugu berriak. Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak ostegun honetan sinatu duen agindu exekutibo baten arabera, Estatu Batuek muga zergak ezarri ahalko dizkiete zuzenean edo zeharka Kubari petrolia saltzen dieten herrialdei. Trumpen arabera, Kubako gobernua Ameriketako Estatu Batuen etxai direnekin lerratuta dago, tartean Iran, Errusia, Txina, Hamas eta Hezbollarekin, eta horrek arriskuan jartzen ditu omen Estatu Batuen segurtasun nazionala eta atzerri politika. Gainera, Kuba ezoiko mehatxua dela iritzita larrialdi nazionala ezartzea erabaki du. Aipaturiko aginduak jasotzen duenez, Howard Lutnick merkataritza idazkariak osatuko du Kubari petrolioa saltzen dien herrialdean zerrenda, eta gerora Marco Rubio estatu idazkariak zehaztuko ditu muga zergak. Kubako gobernuak bere aldetik gogor gaitzetsi du erabakia, ezarri nahi dion petrolio blokeoa eraso ekintza bortitza delakoan. Eta egunaren nondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu. Itxaso Leon, egunon. Egunon Pille, egunon entzuleok. Ostiral honetako aurreikuspenak aipatzeko politika gaiekin hasiko gara, batetik lakuaren nazioarteko babes sistemaren autonomia fasearen kudeaketak lehen urtea beteko du, eta balantze horri buruzko prentsaurrekoa emango dute gaur. Gasteizan Eneko Anduezak adierazpenak emango ditu lakuako sailburuekin bildu ostean. Nafarroako parlamentuan berri Zinma Jurio Barne Kontseilari berriak hitz hartuko du dituen planen berri emateko. Eta beste kontu bat, Kantabrian Euskal Autonomia Erkidegoan gazte
Kastela eta Leonen, Galizian, Madrilen, Aragoin eta Errioxan otsoaren kudeaketaz arduratzen diren kontseilaritzetako ordezkariek bilera egingo dute Santanderren espezie horren kudeaketa aztertzeko. Gaur ere Etorbidaren zubia memorialeku izendatuko dute, azken ostirala da gaurkoa gainera eta sarek zein etxeratek 2026 hau eta eskaintzen dituen aukerak hartuko dituzte hizpide. Tokian toki, gurera turismo kanpaina aurkeztuko du Donostiako udalak zenbait eragilerekin batera, hiri berean transfobiarik ez eta terfak kanpora lelopean elkarretaratzea egingo dute arratsaldeko 7etan Euskadi plazan, hirian antolatu diren hitzadi transfobo batzuen arira. Baionan topaketa internazionalisten karietara prentsaurrekoa izango da, bertan Bretainiako, Ipar Kataluniako, Korsikako eta Okzitaniako ordezkariek agiri internazionalista bateratu bat aurkeztuko dute. Ekonomian labek ezkutu sozialaren porrota dela eta mobilizazio egingo du Bilboko gobernu ordezkaritzaren aurrean. Bestalde, Mercedeseko suhiltzaile zerbitzuko langileak greban mugagabean daude duela 15 egunetik eta euren lanbaldintzen hobekuntzarako negoziazio erreala aldarrikatuko dute orain kontzentrazio baten bidez. Eta aurrera darraiten nekazarien protestek, enek eta huagenek edabideen aurreko deklarazioak egingo dituzte manifestu bat entregatu ostean gobernu desberdinen egoitzetan. Kontu hauekin amaitzeko, Jose Luis Arasti, Nafarroako Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak iazko 4. hiruhilekoaren barne produktu gordin datuak aurkeztuko ditu. Eta amaitzeko kulturari dagokionez, ostiral honetan nabarmentzeko egongo dira besteak beste, usurbilen emango dituzten argiasariak eta Fipadoken palmaresa Biarritzen. Eskerrik asko Itxaso. Gero arte, Pegi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik. Bada zerbait pegi ibilgailuren arteko istripua izan da, ene bat errepidean 400 eta 40 kilometroan 3 Madrilgo norantza menotrafiko zuzendaritzat amaitutzat eman du istripua, baina autopilaketak mantendu egiten dira une honetan. Ados, eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barruzeak. Ostiral honetan eta enegarrenez eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goizpartean giro lasaia izango da, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta horko erramintzat giro atxekin batez gozatu halko da. Hala ere goizean zehar mendebaldetik barrena hodei trinkoagoak sartuko dira eta eguerdirako zerua estalir geratuko da eta arratsaldean euritara joko du. Zaparradak arratsaldeko lehen ordutik orokorrean Iunabar aldera arte botako ditu, mendebaldetik ekialdera mugituko dira eta tarteka mardu xamarak izango dira, bereziki Kantauriar isurialdean, naiz eta Hego isurialdean ere euri polita botako duen. Azken orduetan euria ipar ekialdera mugatuko da. Haizeak hego-mendebaldetik eta zakar joko dugunaren lentzatian, bigarrenean indarra galduko du eta euriarekin batera ipar-mendebaldera aldatuko da. Temperatura minimoak antzeko baloretan jarretuko dute, 0 eta 10 gradu bitartean errendituz. Maksimoek aldiz, bera ingo dute, orokorrean Kantauriar isurialdean 11 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego isurialdean aldiz 8 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuena kostaldean, eta elur maila hasiera batean arratsaldeko lehen orduetan 1500 metrotan kokatuko da, baina arratsaldean bera ingo du, eta azken orduetan 1000-1200 metrotik gora botatzen duena elurretan izango da. Informazioaren aria. Bada dena hasten den egun bat. Eskola aukeratu zaurrak nola haztea nahi dugun erabakitzen dugu. Kalitatezko hezkuntza baten alde egiten dugu, errespetua, aukerak eta bizikidetza bikainak diren leku batean. Euskal Eskola Publikoa, kalitatezko hezkuntza. Aurrematrikula otsailaren 2 irekita. Hezkuntza saila, Eusko Jaurlaritza. Zure sukaldea praktikoagoa eta funtzionalagoa izatea nahi duzu? Anima zaitez orain aldatzera Alkaingo profesional taldearen eskutik. Aholkularitza emango baitizute eta dena antolatuko baitute diseinutik instalaziora. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Azken joerak eta konponbideak zure sukalde berriarekin asma dezazun. Bai, Alkainen. Aitor Zerlien. Elisabeth Etxandi. Irantzun Iruate. Maialen Arzaius. Maiane Txoperena. Miren Artetxe. Seiburu eta txapel bakarra, Xilaba bertsolari txapelketaren finala zuzenean eskainiko dizuen naiz irratiak. Baina hemen gira, gazte eta zarrak so egin ze plaza eder. Hasi zirenei, iraundutenei, ta etorri direnei esker. Hasi zirenei, iraundutenei, ta etorri direnei esker. Larun bat honetan, 5 gutxiagotan hasita Euskal Irratien eskutik, Xilabaren finala, naiz irratian.
Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 eta 10:00 hemen jarraitzen dugu Naiz Irratian, informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, gaurkoan Unai Fernandez de Betoño eta Ekina Torra Sagastirekin, eta aipatuko dugu labur bada ere, azken albiste hori, atzo arratsaldean Yolanda Díazek jakinarazi zuen akordioa itxi zuela Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin soldata 3,1 igo ahal izateko 1.221 euroko izango da lanbidarteko gutxieneko soldata 14 ordainketa ezberdinetan eta intzuzen esan dugu albistean igoera errege dekretu bidez onartuko dela eta ondorioz ekimen bezala ez du diputatuen kongresuetik pasa beharko, alare, ezinbestean berretsi egin beharko da, hilabete bateko epean, perriki omnibusekin gertatu den moduan, eta ikusi eta aurrekariak, ez dakit, zer espero duzu, Ekine? Galdera trampa bat. Egia esan da ikusi eta giroa nola dagoen, eta honezkero eskuinak ez duela ezer disimulatzen, edozein gauz, ezta? Egia esan da, giroa gaiztotuta dagoela antzematen da, egunotan ere alako ikuskizun ere ikusi ahal izan dugu ez, behintzat Madrila begira jarrita, baina ez dut nik diferentzia handirik ikusten Hego Euskal Herrira gerturatuta, Beraz, garbi dagoena da, egoera ekonomikoa, baldintza ekonomikoak, esan genezaken klase sozialek bizi duten egoera aintzat hartuta, egoera atzerantza badoala hainbatean, eta akaso gutxieneko soldatak edo eta zifrak aipatzen direnen Madrilen, Hego Euskal Herritik begiratuta oso perspektiba ezberdina ere bada, ez? Azkenan zertaz ari gara, gure lanorduak zertara bideratuko ditugun, eta gero oinarrizko bizi baldintza horiek ere duinak izateko, egunerokoan nolako baldintzatzaileak ditugun, gure kasuan argi eta garbi etxe bizitzaren auzia esate baterako, ez? Oso gai interesgarria da, ze mugaz gaindiko langile izan garenak, badakigu zer nolako desberdintasunak dauden Hego Euskal Herriaren eta Ipar Euskal Herriaren artean zentzu horretan, ez? Eta Europako joerak orain arte izan direnak behintzat zeintzuk izan diren, eta gero ondotik badator Estatu Espainiarraren nolabaiteko B maila hori gutxieneko soldatari dagokionean, pentsioi dagokienean, eta bar, ez? Beraz, uste dut hemen lotxa gutxi dagoela honezkero, eta joko arauari dagokionean begira jarrita, omnibusarekin pasa dena, ezta? Edo eta halako kontuak Madrilen erabakitzen segitzea ere, zer esan. Euskal Herritik begira jarrita, ez dakit ze ibilbide izango duen, baina nahikoa ez dela, aurreratzen dut, Hego Euskal Herrian esate baterako gutxieneko soldata bat ere zen izan daiteken eztabaidatzen jarrita, oso bestelako zifrak ere mahai gainean jartzeko beharra edo premia izango genukelako, ez? Beraz, eizue, ez du itxura honik, eta mundu mailako egoera hain, ez dakit, nahasi honetan, hain gora beratxu honetan, uste dut honezkero disimuloak gero eta gutxiago izango ditugula, eta agerian geratuko dela, nor dagoen prest, gizarte hau modu orekatuan eta justu batean banatzeko, azpiegiturak, hezkuntza baliabideak, osasun baliabideak, guztia, oinarrizko soldatak, pentsioak, hemen asko dago jokoan, eta ez dakit ez zote garen beranduegi jabetuko ze puntutara garamatzan guztionik. Unai? Nik uste dute berri ona dela, ez da, 3 igotzea lanbidarteko soldata minimoa. Nik uste Podemosek abiatutako eta orain Sumarrek jarraitutako lanari, jarraipena ematen diola, nik uste urte batzuk barru ikusiko dugula hau izan dela beraien legatu nagusia, ez da, lanbidarteko soldataren igoera, eta ez da gutxi. Baina, Ekinek esaten zuen bezala, segurazki hemendik ikusita ez da nahikoa, zentzua dauka oraindik hemengo sindikatuek aldarrikatzen dituzten igoerak, eta zentzu horretan deitutako
greba orokorra, eta gogorazi behar da, hemen EAE dala adibidez, estatu osoan esfortzu handiena egin behar den, esfortzu ekonomiko handiena egin behar den autonomia erkidegoa etxebizitza bat erosteko, eta hori oso lotuta dago, guk daukagun beharra lanbide arteko soldata minimo altuago bat edukitzeko. Eta gero, omnibus legena, nik esango nuke ez dagoela derrigorrez halako legeak omnibus edo beste lege batzuekin, saltxitxa erraldoi baten moduan edo menu bat irentsi behar desuna, lehen, bigarren eta postrea aldi berean, nik uste, beste modu batera ere planteatu zitekela, nahi izango balitz, alderdi guztiak erretratatzeko eta denok ikusteko ea lanbide arteko soldata minimo honen igoeraren alde ala kontra dauden. Goizeko 9:00 orden dira, ondorengo aipagaia, hurrengo aipagaira ere pasa beharra dugu, izan ere, bada, aipatzekoa, maoria eta euskara badirela, bizi berritzeko bidean dauden bi hizkuntza, badaude aman komunekoak, badaude zerrikasiak eta badaude ere aldeak, zehazki Beñat Garaio, soziolinguistak berriki, Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa saria, jaso zuen, kia ora eta oa, maorieraren eta euskararen bizi berritzea elkarlotzea ikerketa soziolinguistikoarekin, izan da, baita ere Zelanda berrian eta hizkuntza hauen nondik norakoak azaltzeko goizonetan gurean da. Beñat Garaio, egunon? Eixo, egunon. Jakin nahi dugu, nolatan den maoriera bizi berritze prozesu batean, zerkera zaitu hori bera aztertzera? Hizkuntzen bizi berritzen murgildu nintzenetik, gogo handian neukan maorien bizi berritze prozesua gertutik ezagutzeko, banekien edo entzundan neukan azken hamarkadetan gorako bidea egiten ari zirela, eta Imanol Miner lagun eta kideak horren berri eman zigun Euskal Herrian, eta, pixka bat horren atzetik joan nintzen, eta ikusteko, berein bizi berritze prozesua egoeratan zegoen, ze ari ziren egiten hizkuntzaren alde, eta ze lotura sortu genitzaken Euskaldunen eta maorien artean. Eta topatu laburra azalduta, gero sakonduko dugu Maion, topatu ala izan duzu, loturarik, egin beharrik edota ondoriorik? Bai, egia esan bizi berritze prozesuak zailak dira erreplikatzeko edo, baina, gutxituak garen heinean, erronka asko partekatzen ditugu, errealitate asko partekatzen ditugu, hizkuntza lankidetza horregatik da garrantzitsua, munduko egoera honetan hizkuntza galerari aurre egiteko, eta egia esan, gauza interesgarriak topatu ditut, beraien indargune eta lorpenen aldetik, eta egonaldiaren ostean, behintzat alde bateko eta besteko eragileen arteko harremanak bideratzen ere saiatu naiz, beraz, pozik egindakoarekin. Hor, bote prontoan ere, akaso esango dugu, bizi berritza, hizkuntza baten bizi berritzea badela ardura bat, eta zu esparruan jakituntzarelarik, ezakit, zure gana jo izan dute soluzio eske? Egia esan, aitortu behar dute Aotearoan, Zelanda berrian Euskal Herria ez dutela hainbeste ezagutzen, orduan, nik azaldu behar nien pixkatzen zen gure egoera, baina bai, azkenean behin bereiekin bertako eragile eta lagunekin harremana sakondu ostean, ateratzen dira elkarrizketa hauek, eta izue, buke erronka hau daukagun, zuek nola bideratzen duzue, eta hori da hizkuntza lankidetzaren politena eta garrantzia, ez? Pixka bat, gure esperientziak partikatzea, elkarren handik ikastea eta indarrak batzea. Saiatuko gara gaurko honetan ere ariketa hori, baina hasteko gustatuko litzaiake apur bat argitzea kontzeptu batzuk, ezakit entzulea dugu geu ere, Zelanda berrian kokatu gaitezke, baina aipatu duzu horre hitz bat, ahoteroa, maoriak, ezakit, elementu bakoitza zer da? Bai, ahotearoa da, guk Zelanda berria bezala ezagutzen dugun lurraldearen berezko izena, hori da maoriek, ahotearoako jatorrizko herritarrek ematen dioten izena, lurralde horri,
eta tereo maori edo maoriera da bertako berezko hizkuntza. Eta boto frontean, irakurri dugu baita ere, bertan badudela iwi eta apu ezberdinak, noski, bertan inguru honetan dauden irlaka hamarnaka zenbatu ditzakegulako, ez dakit, bote prontoan, eta ez jakintasunetekan, esan dezakegu agian Euskal Herriarekin alderatuz beraiek ere izan ditzaketela beraien hizkuntzaren aldaera ezberdinak, guk euskalki deituko genien horiek? Bai, alde batetik horrela da, euskalki edo maorieraren aldaera ezberdinak daude, baina beraien kasuan kontutan hartu behar da etnikoki aldaketa handi bat dagoela, ez? Eta beraien kasuan, beraien etnia polinesiarra horren barruan, iwi edo tribu horiek desberdintasun etniko eta kulturalak ere dakartzate, ez? Duela mende batzuk, duela mila urte hasi zen migrazioa gaur egungo Taiwanetik Aotearoara, eta migrazio hori fase eta momentu ezberdinetan egin zuten, eta iwiek ere lotura handia daukate migrazio edo mugimendu horrekin, ez? Orduan, beraien arteko ezberdintasunak gure euskalkiekin alderatuta asko handiagoak dira, ez direlako bakarrik hizkuntza aldaerak, atzetik asko ezberdintasun gehiago daudelako, ez? Adibidez, sinesmenetan, dituzten praktiketan, eta bar. Eta Zelanda Berria, hor bada ere kolonialismoaren ondorietako bat, gaur egun ere, Commonwealthen parte da. Honek, zuzeneko, pentsatu dezakegu, zuzeneko eragina izan du, hor bertako hizkuntza gutxitu bat izatera heldu dira? Bai, zuzeneko ondorioak izan ditu, eta dauzka oraindik ere, esan bezala, 1200 urtearen inguruan iritsi ziren maoriak Aotearoara, eta lehen kolonoak bertan bizitzen hasi ziren 1839an. Eta geroztik maorien lurrak lapurtu zituzten, eskubideak kendu zizkieten, eta 1886erako maoriak 6% baino gutxiago ziren Aotearoan beraien jatorrizko lurraldean. Eta, urte hauetako, mende eta hamarkada hauetako Aotearoa ezin da ulertu kolonialismoaren kontrako borrokari gabe, ez? Lotura oso estua dauka, eta orain ere erronka asko daude, eta arazo asko sortzen ditu kolonialismoak, ez? Eta bukatzeko adibideak jartzearen, gaur egun gobernuan dagoen koalizio eskuindarratzerakoiak kolonialismo hori ukatzen du, eta maorien eskubide horiek zapaltzen ditu, ez? Orduan, bizirik dago kolonialismoa oraindik ere. Berriz, jakin ahal izan duguna da, Jacinda Ardenen legegintzaldian aldaketak izan zirela, nolako elementuak suposatu zituen hautetxe honek? Kontuan hartu behar da, gutxi gora 80ko hamarkadatik hona, aldez aurretik maoriek egindako lanarengatik Aotearoa osoan, gizarte osoan, maorien eta maorieraren aldeko jarrerak eta ekimenak jarri zirela abian, eta horrek ondorioak izan zituela zentzu askotan, ez? Eta Jacinda Ardenen gobernu ere mugimendu horren ondorio bezala ikusi behar da, eta horrela iritsi zen agintera, eta berak aldarrikapen horiek martxan jarri zituen, ez? Lege gehiago, ekimen gehiago maorien kontrako diskriminazioa murrizteko edo kentzeko, hizkuntza sustatzeko politika gehiago, ikastetxe publikoetan maoriera ikasteko aukerak, dagoeneko maori eskolek edo iwi ezberdinek abian jarritako eskoletan
aurrera egiteko diru laguntza eta errestasun gehiago, eta barre luze bat. Maoriera ofiziala da, ez dakit, partekatzen dituzte ofizialtasun honen baitan guk izaten ditugun arazoak, hau da hizkuntza eskakizunak, profilak, arreta edota aldarrikapenak eta salaketak? Otero nengoenean, Piripi Walker izeneko eragile bat ezagutzeko aukera izan nuen, eta berak ez zuen, Maoria haotearoan ofiziala da, baina ofiziala oso maila simbolikoan, ez? Eta ofizialtasun hori gehienez ere oso esparru mugatuetan ikusi daiteke, ez? Adibidez, pasaportean Maoriera agertzea lehentasunez, orain gobernu berriak, bigarren maila batera eraman duen arren. Erakundeen izenak ingelesez eta Maorieraz agertzea. Baina gero, beraien egoera, ofizialtasun hori begira ere, aurreko fase batean dago, eta ofizialtasun horrek oso eskubide gutxi dakartza, eta zailtasun handiak egunerokoan Maorieraz hitz egiteko. Eta Maorieraren irakaskuntzari dagokienez, esan duzu, iwi bakoitzean badaudela ikastetxeak, baina ikastetxe hauek ez zentzutakoak dira, hezkuntza orokorrekoak, eta bertan guk dauzkagun bezala ereduak, edota murgiltza daukate, edota badago ere guk euskaltegi ere deituko geniokena? Bai, pixka bat denetari dago. Alde batetik aurreta gaztei dagokienez, iwiek abian jartzen dituzte Tekohanga, Reo eta Kura Kaupapa, eta hauek lirateke murgiltze ereduak aurrezkuntzan, hezkuntzan eta DBH-an. Izugarrizko arrakasta dute, geroz eta gehiago zabaltzen ari dira, baina baliabide falta handia dago eta itxaron zerrenda handia dago. Orduan, Maori asko ezin dira matrikulatu ikastetxe hauetan. Aldiz, ikastetxe publikoan gehienez ere Maorierazko ikasgaia dute, baina oso modu isolatuan irakasten da ikasgai hori, Maorien berezko elementuetatik kanpo, adibidez ere aipatu duana, sinesmena, kosmobizioa, ohiturak, kultura adierazpideak eta bar, eta Maoriak kexu dira, askotan ikastetxe publikotako irakasleak ez direlako Maoriak, eta oso azaleko maila bat erakusten dutelako. Eta gero, helduei begira, barnetegi asko dituzte, gehiago funtzionatzen dute barnetegiekin, nolabait gau eskolak edo euskaltegiak baino, eta hau hemen ere arrakasta handia dute, baina hemen ere itxaron zerrenda handia, Maoriera ikasi nahi duen edonork ez daukalako bermatua plaza bat, horrelako barnetegi batean. Beraz, itxaron zerrenda badin badago, horrek ere esperantzarako ematen du? Bai, hori da bertatik jaso dudan, ekarri dudan gauzetako bat, ez? Esperantza eta baikortasuna, ez? Denbora guztian esaten dute gorantzko bidea egiten ari direla, eta izan dituen elkarrizketa askotan agertu zen esaldia da, ez? Gu ondo gaude, Maoriera ez da desagertuko, gure bidea argi dugu, eta uste dute baikortasuna honek, eta azken urtetan daukat erakutsi duten gorantzko bide honek laguntzen diela, hemenik aurrera lanean jarraitzeko, eta indar horrekin eta konbentzimendu horrekin ekimen berriak martxan jartzeko, erronkei erantzuteko, eta bar. Zure egonaldiaren baitan, ezakit, heldu berritan edo joan aurretikan izan duzu aurre iritziren bat eta bidaian hautsi den ideiarik? Ezakit aurre iritzirik izan nuen. Bueno, alde batetik uste dut, enintzela oso kontziente, beraien kosmobizioa edo beraien maoritasun hori puntutera arte zen hain garrantzitsua eta hain indartsua, ez? Eta ara iritsi nintzenean, egia esan ikusgarria iruditu zitzaidan, unkitu egiten nintzen askotan, beraien kultura adierazpideak nola babesten zituzten ikustean, edo beraien arbasoekin zer lotura zuten
jakitean, eta nik uste dute horrek izugarrizko aztarna utzi duela niregan. Eta egia esan miresmen handiarekin itzuli nintzen. Ikusi nolako izugarrizko lana egiten ari direla, eta bueno, nire ustez merezi izan duela ara joateak eta bertan egiten dena jasotzeak. Horre, Arbasoei dagokionez, ez dakit, azalduko zeniguke nola bizi duten hori, beraien Arbasoekiko harreman hori Euskal Herriarekin aldeak badaude? Esango nuke baietz, agian orain baldintzatu egin dago, ez? Nire erantzunean, esan dizudan bezala, unkitu xamarre itzuli nintzelako, baina adibide batzuk edo anekdota batzuk kontatzearen, adibidez, guraso batek esan zidan, beraien etxean ez dutela ingelesez egiten, bestela, beraiekin batera, zeuden Arbasoek ez dutelako ulertuko ingelesez esaten ari zirena etxe horretan, ez? Arbasoen espiritu buruz ari zen guraso hau. Edo adibidez, zenbat alditan aipatzen zuten guk orain ardura historikoa dugu, gure Arbasoek orain arte egin duten lanari eta egindako borrokari jarraipena eman behar diogu, ez? Eta beste adibide bat jartzearren, adibidez, zu joaten bazara maraea litzateke iwiaren edo japuaren egoitza soziala edo eskulturaz beteta dago, eta eskultura horietan Arbasoen figurak daude, pixka bat irudikatuz Arbaso bakoitzak zer egin duen iwi edo japu horren alde, ez? Eta egiezan haure oso garrantzitsua iruditu zait. Eta demagun hor, Arbasoen gurtze horregatikan, pentsatzen dut ere, beraien Arbasoekiko ezagutza handia izango dutela, ezagutza hori, denboran zehar kontatu dizute, erreferentziarik zarrenak edo noraino ikertu ahal izan duten? Bai, beraiek genealogiari garrantzi handia ematen diote, eta ez dakite gogoratzen duzun edo buruan duzun tatuajeak egiten dituztela aurpegian, beraiek tatuaje hori moko esaten diote, guk ikusten ditugunak askotan masailean edo okotxan egiten diren mokoak dira, baina adibidez, kopetan mokoa badaukate, horrek esan nahi du Arbasoekin lotura handia duten komunitateko liderrak direla. Eta komunitateak erabakitzen du, kasu honetan, oso lotura handia duzu Arbasoekin, kopetako mokoa jartzeko unea heldu zaizu. Horrekin esan egona da, pertsona oso abilak daudela, genealogia honetan, hamarkadak eta mendeak atzera egin dezaketenak, eta hau zentzu batean da, horiek lortu dutelako beraien kondairak, beraien bizipenak kontatzea, bati bat ipuinen bitartez, edo kanten bitartez, edo beste testigantza batzuen bitartez. Orduan, jende asko dago, edo komunitateko lider asko daude, Arbasoekin hain konexio garrantzitsua dutenak, eta urtetan hainbeste atzera egin dezaketenak. Hizkuntza baten bizi berritzen ere askotan fokua gazteengan jartzen da. Zentzu honetan, zein da beraien jarrera maoriarekiko? Lehen aipatu duan ardura historikoari begira, orain helduaroan daudenek esaten dute, guri tokatzen zaigu gure Arbasoen lanari jarraipen ematea, eta gazteek ere berdina pentsatzen dute eta rol hori hartzen dute beraientzako, ez? Agian gazteek beste garrantzia badute, ez daukate inbesteko ardurarik, baina ikusi dudana da gazte askok konpromiso handia dutela, eta gainera ahotearoaren kasuan belaunaldi arteko transmisio hori eta belaunaldi arteko harreman hori oso estua dela, ez? Adin nagusiekiko errespetu oso handia dago eta oso ohikoa da zure aitona amonekin harreman estua izatea eta bereiengandik ikastea. Ez pixka bat andamiatze edo tutoretza lan horietan aditu bihurtzea. Orduan,
egia esan gazten partetik ere konpromiso handia ikusi nuen. Eta horre gaztei dagokienez Euskal Herrian askotan aipatzen ideietako bat ere bada, bueno, erreferente faltak eragina sortzen duela, ezakit badute, halako figura erreferentzialik gerora gazteriarengan eragina izaten duena beraien hizkuntza hautuetan? Bai, esan bezala hori, beti dago goiko belaunaldiekiko errespetu handia, eta adibidez, beraiek askotan esaten dute osaba izeba eta amona aitona, nahiz eta beraien zuzeneko senitartekoak ez izan, ez? Orduan, zure referentziazko heldua denean, ja zuzenean deitzen diozu, esaten diozu, nire izeba, nire osaba, edo nire amona eta nire aitona. Eta horretaz aparte, esango nuke esparru ezberdinetan lanean ari diren gazteak gaudela, eta bueno, miresmen hori ere badagoela, ezagutza hori ere badagoela, ondo konektatuta daude beraien artean, oso komunitate trinkoa da, eta nik uste dut trinkotasun horrek ere albidetzen diela elkarren berri izan, eta erreferentzia hauek ere izatea. Zure lanean ere irakurri ahal izan dugu, Disneyk zure lanean irakurri ahal izan dugu, Disneyk Aotearoako idazle maori batei gidoia enkargatu ziola, eta honek baldintza gisa jarri zuela pelikula maori eraz ere eskaintza. Ez dakit, pixkat nolakoa izan da hori, askotan gure herrian ikusentzunezkoekin izaten diren eztabaiden baitan parekidetasunik edo topatu duzu? Pelikula honen kasua Moanarena izan zen, estatu espainiarrean Baiana bezala komertzializatu dena, eta estatu frantsesean Moana. Berez Disneyk enkargatu zion gidoilari honi, maorien kosmobizioan eta kondairetan oinarritutako historia baten idaztea, gero pelikula bezala ekoizteko, eta zuk esan duzuna, baldintza bezala jarri zion Disneyri maori eraz ere eskintzea, eta bueno, oso pelikula arrakastatxoa da, eta bertan entzun nuenagatik oso modu fidelean jaso zituen maorien hainbat elementu garrantzitsu, ez? Eta uste dut horretan oso abilak izan direla, beraien munduak sortzen duen interes hori baliatzea, beraiek baldintza batzu jarri, eta beraien etekinerako izango diren neurri batzuk edo abantaila batzuk lortzeko, eta uste dut bide interesgarria dela, ez? Eta ona etorrita, orain batean Paul Urquijoren pelikulak bururatzen zaizkit, pixka bat antzeko hildoa daukatelako, ez? Paul Urquijo ari delako euskal kondaira horiek berreskuratzen edo behintzat baliatzen pelikula hauek egiteko, eta bueno, zorionez euskarazko pelikulak dira, eta guk ere azkenengo aldi honetan pelikula ugari izan ditugu euskaraz gure ondaretik eta gure historiatik abiatuta, ez? Orduan oso garrantzitsua da, eta behintzat azken aldian bide honean gaudela ematen du. Eta amaitze aldera jakine dugu ere, euskaldunok zer ikasi bergo genuke maorien gandik? Hainbat gauza bururatzen zaizkit, iruditzen zaite beraien baikortasun hori eta beraien bidea argi ikusteren hori baliatu genezakela, batzutan esaten da, ez euskara bide gurutzean dago, eta noski momentu berezi batean bizi da, baina bidea nahiko argi dago, ezinen hemendik aurrera jarraitu beharrekoa, eta uste dut bide hori argi izateak eta konbentzituta lan egiteak lagunduko ligukela urrengo fasera pasatzen eta indarrak fase horretatik igarotzera jartzen, ez? Hori alde batetik. Gero, iruditu zait, maoriek beraien ondarearekiko, historiarekiko, kulturarekiko duten lotura hori guk ere badugun arren, beraiek beste dimentsio bat eman diotela, ez? Eta nortasun oso zabala garatu dutela hizkuntza horren parte edo tresna izan da, ez?
Eta esan bezala, guk ere alde horretatik gauza asko ditugu landuta, baina uste dute jarraitu beharko genukela euskalduntasun hori arakatzen eta erakusten euskararen bizi berritzea ez dela bakarrik hizkuntza bizi berritzea, elementu gehiago daudela. Bestalde, horiek babesgunei garrantzi handia ematen diete, familiei eta komunitateari, eta uste dut euskaldunentzako babesgune horiek sortzen jarraitzea garrantzitsua dela. Eta bukatzeko, han topatu nuen hizkuntza lidergoa eta lidergo horretatik aliantzak sortzeko gaitasuna. Behintzat, lau elementu horiek aipatuko nituzke. Irakaspen eta ondorio guzti horiekin gelditzen gera, Beñat Garaio, soziolinguista, mila esker, goizu honetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00, Naiz Irratian. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Goizeko 10:00 gutxi dira eta iaia, esan genezake izan garela, maoriekin batera, beraien hizkuntzaren bizi berritzaren berri izateko eta agaso arreta deitu dezaken bereizgarrietako bat ere bada, zer nolako esanguratsutasuna daukan beraien hizkuntzak, arbasoak gogoan izateko eta arbasoekiko lotura hori izateko. Beñat Garaiok azaltzen zuen zehazki etxean hitz egiten dutela maorieraz, ez ingelesez, beraien arbasoek izan dezaten, beraien elkarrizketaren berri, eta ez dakit jakineko nuke zer iruditzen zaizuen, ekine? Oso elkarrekin interesgarri izan da, oso gustura entzun dut hori. Hemen gauza gako batzuk bota ditu eta noski alderaketan, hasten zara geure egunerokoan eta geure arbasoak, geure hizkuntza ze puntutan gauden, Urkijo Alijotarrek egin duten nolabaiteko osa horrek nolabaiteko zen nolako ekarpena egin duen, maoriek Disneyrekin zen nolako tratuak izan dituzten. Egia esan da, zetorkidan iruzkin bat, lagun batek orain egun gutxi egindakoa, eta aipatzen zuen lagun artean, ze ekarpena egiten duen dragoibolak hizkuntzari buruzari zen, ez? Badolako 6 urte inguruko haur bat eta horri buruzari zen. Eta halako zera bat etortzen ditzean burura, ez? Oraindik ere dragoibola izango da erreferentzia, egia da belaunaldi aldetik ere, gurasoak berak ere, bazolako erreferentzia hori, ez? Eta ordutik izan dira, ekoizpen gehiago, eta esaten nuen, gure arbasoen erreferentzia horiek nola jasotzen ditugu, ez? Gaua filmeak ekarri dizkigu pista batzuk, Kalabaza tripontziak bere garaian ere bai, baina era berean pentsatzen nuen, ze uzta eskasa izan dugun azken hamarkadetan gure erreferentzia horiek lantzeko, ez? Gure arbasoak, zer dira, egunotan joareak dantzan ikusten ditugunean, zubietatik eiturenera, eroalde erantziz, horiek dira gure arbasoak, arbaso gehiago baditugu, non dago gure iruditeria hori, ezta? Jartzen pentsatzen jarrita ez dakit Irlandarrek, Eskoziarrek, hainbat dira euren arbasoak oso ondo nolabait irudikatuta dituztenak eta pantaila handian ere gainerakok ere ondo asko irudikatu ditugunak eta orduan esaten duzu eta guk. Eta orduan pentsatzen jartzen zara gizon zuriak, ez, mendeetan izandako, ez, politika imperialista, kolonialista horien ondorioak pairatzen duten, ez, oraindik ere pairatzen segitzen duten horiek, zenolako bidea daramaten eta orduan esaten duzu. Eta guk euskaldunok zein da geure topea, ez? Zergatik daukagu oraindik ere muga hori eta akaso arbasoen erreferentzia horiek pixkanaka diluitzen edo behintzat
gizarte edo arima edo komunitate espiritu hori nolabait galtzen, eta hori ere hizkuntzarekin eskutik helduta dator, ez? Eta hasiera batean aritu gaztetan, ez? Segregazioaz, hezkuntza zentroekin zer gertatzen ari den, eta euskal publiko euskaldunaren nondik norakoak. Iruditzen zait, muturreko egoenan, dauden komunitate hauek egindako ibilbidea eta egiten segitzen duten ibilbideak, guri ere ispilu bat jarri beharko ligukeela, hamarkadetan, egindako, ez, eta mendetan burukatutako horrek, ez dakit, non geratu dute den hori eta ze puntutan gauzkan, ez? Unai? Bueno, esatea lehenik eta behin oso elkarrizketa ederra ere niri iruditu zaidala, Beñat Garaiok esandakoekin, ez dakit beste leku batera eraman hau, ez? Imaginatzen ari nintzen maori hoiek aurpegi osoa tatuatuta eta bueno, alde horretatik oso polita izan da. Nik uste egia dela, ez? Euskalgintzatik esaten dela egoera, inpas egoeran batean gaudela, eta zentzu horretan oso interesgarria da beste esperientzia batzuetatik ikastea. Nik uste azken boladan esaten ari gara alde juridikoan hor erren gaudela, eta segurazki hor ere lan asko egin beharko dala, baina Beñatek ekarri digun, egonaldi horretatik ekarritako azterlanaren ondorioek esaten digute behar bada hizkuntzaren ekologiatik eta etnolinguistikatik ere asko ikas daitekela, eta ni gelditu naiz 3 hitzekin, ez da, maorien gandik ikasitako ez, edo Beñatek esandako ez, komunitatea trinkotzea, kosmobizioa eta konpromisoa, ez da? Nik uste 3 hitz kas azten direnak direla, korrika bezala, eta nahiko interesgarriak direla. Nik uste ohituta gaudela beste komunitate batzuk, beste hizkuntz txikietako komunitateak etortzera Euskal Herrira, gure bizi berritze prozesua, nolakoa izan den ikustera, ikastolak ikustera euskaltegiak eta bar, eta zentzu horretan esatea baita ere guk ikasi behar dugula beste etaz, ezta. Azken 10 urtetan, hitz egin da desente galesi buruz, adibidez, arnasguneen inguruan egiten teorizazioan, adibidez, galesen kezka handi esan zutelako hirigintza eta euskararen artean, ezta, zer nolako erakarpena eragiten zituzten urbanizazio berriek, nola erakartzen zituzten ingeles hiztunak galeseraren kaltera, eta hemen adibidez, udal legean sartu genuen horren ondorioz artikulu bat esanez, hirigintza planen eragin linguistikoa ebaluatu behar zela egin baino lehen, eta hori aplikatzen ari da, eta zentzu horretan behar bada maorien gandik ere beste zenbait kontu ikas genitzake, inpas egoera horretatik ateratzeko, eta konturatzeko, Beñatek esan bezala, baikortasunaz enfokatu behar dugula geure hizkuntzaren afera, eta gero asko gustatu zaite amaieran esan duen gauza bat, eta da euskararen, berak esan du maorieraren, baina euskararen bizi berritzea ez dala soilik hizkuntzaren bizi berritzea, ezta? Horrekin geratzen naiz. Gure herrira itzuliaz, aipatu beharra dugu, zalaparta bizia sortu duen albiste bat, Getxoko alkateak ez duelako dimisio aurkeztuko udalbatzaren gehiengoak hori eskatu arren, Elkarrekin Podemosen mozio batek PP eta EH Bilduren babesa jaso du. Eraitsitako 3 bat jauregitxoaren ikerketa oztopatu izan egotzi diote, eta Amaia Agirrek esan du ez duela dimitituko zarata egitea politika bakarra dutenek eskatuta. Betiko moduan lanean jarraituko duela iragarri du Amaia Agirre jeltzaleak. Ez dut dimitituko oposizioak eskatzen duelako. Ez dut alde batera egingo zarata bere proiektu bakarra egiten duenak hala eskatuta. Jarraitzeko iragarpena egin arren, Getxoko udalbatzaren gehiengoak dimisioa eskatu du. Elkarrekin Podemosen dimisio eskaerak Alderdi Popularra eta EH Bilduren babesarekin 13 boto jaso ditu. Aurka bozkatu dute EAJ eta PSOEk. Agirrek 9 hautetxiren babesa lortu du bakarrik, jauregitxo auziaren baitan dimisioa aurkeztu duten 3 zinegotzien eserlekuak utxik zeudelako. Lehen dimisio eskaera Partidu Popularraren partetik heldu da. Amaia Agirrek salatu du dimisio eskaera eszenifikazio hutsa dela. Betiko irmotasun, etika eta determinazio berarekin jarraituko dut lanean. Provokazioetan sartu gabe. Eztabaida antzuetan minutu bat galdu gabe.
EH Bilduk ez du Alderdi Popularrak aurkeztu duen dimisio eskaera babestu, orain artean jeltzale eta sozialisten udal gobernuari airea eman izana egotzi die Mikel Bildosolak. El Partido Popular no ha sido una oposición esta legislatura, no estáis siendo oposición, no ha sido un contrapeso del gobierno, ha sido lisa y llanamente la muleta política que ha permitido a este gobierno seguir adelante. Ondoren heldu dira EH Bildu eta Elkarrekin Podemosek premiaz aurkezturiko bi mozioak horritzuli dira Peperen kritikak. Eduardo Andreden tontokeriatzat definitu du, hau da lau gestora bat sortzeko soberanisten mozioa. Usted sabe lo que han propuesto. Propone, primero, dicen a la alcaldesa de Guecho que queremos cesar, o iban a cesar. Que entren todos los grupos políticos de la oposición en la Junta de Gobierno local. Conmigo no cuenten. Yo no voy a ir a la Junta de Gobierno local para que me impute la Archena o un juez. O sea, conmigo no cuenten. Si usted quiere ir, vaya. Luego va con todos esos al trullo. Conmigo no cuente. Mozioaren defentsan, EH Bilduk aldarrikatu du Amaia Agirreren dimisioak ez duela afera konponduko, arazoa EAJaren gobernantza eredua delako. Arazo nagusia ez da soilik auzi judiziala. Arazoa da PNV-ren gobernantza ereduak berriro ere huts egin duela. Azkenean, soberanistak bakarrik gelditu dira beraien mozioaren defentsan. Oposizio osoaren babesa eskuratu duen ekimena, Elkarrekin Podemosek aurkeztutakoa izan da. Xabier Benitok salatu du udal gobernuak eta Amaia Agirrek jasotakoa estalina izan dutela. Voy a ser muy sincero, por electoralismo o oportunismo que se nos ha acusado, para mí, como miembro de la oposición, sería mucho más fácil sentarme aquí con las palomitas y ver cómo pues el gobierno se derrumba solo o se va al garete solo con su inacción en esta situación. Pero es que el problema es que con ese derrumbe se derrumba también la gestión del municipio. Udalbatza horretan izan zen Mikel Bildosola, EH Bilduko bozeramalea Getxoko udalean dugu, telefonaren bestaldean. Egunon? Egunon, bai. Amaia Agirre alkatearen dimisioa eskatu du udalbatzaren gehiengoak, jakin nahi dugu zer espero duzu honen ostean, alkateak esan baitu ez duela dimisio aurkezuko? Bueno, guk ikusita EAJak azkenengo 40 urtetan izan duen jarrera gure Getxoko udalbatzan, esperantza gutxi geneukan Amaiak hori egingo zuenik. Azkenean, atzo ikusi izan zen bezala ez dira kapazak erabaki garrantzitsuak hartzeko, eta erabaki garrantzitsu hau uste dut ez zuela hartuko. Horregatik guk eraman genuen beste proposamen bat, zeinetan beste era batera bortzatzen zitzaion dimisioa aurkeztera. Esan zenuen ere, alkatearen kontuaino Eusko Alderdi Jeltzaleak izan duen kudeaketan ardazten dela arazoa. 3 jauregiaren baitako azken ikerketen arabera ere, udal gobernu osoak akaso izan dezake ardura. Ezakit, aurre ikusten duzue tramak alako tamaina izan dezakenik? Ia esan gu bai horrekin nahiko kezkatuta gaude. Azkenean deno dakigu hori politikariak badaukagula gure ardura eta politikariak bozkatzen duguna ondo ezagutu behar dugu. Azken finean gure ardura da dena ezagutzea eta gure ardura da erabakiak zeintzuz eta nolabaiteko seriotasunez hartzea. Eta kasu honetan, egia da bai nola bozkatu zutela gobernu batzar horretan bozkatu zutena ilegala zela. Eta hori, nahiz eta beraiek esan horrela ezenik, hori frogatuta dago eta hori kezka sortu dugu eta horrek agerian uzten du zein den bai AJak eta bai PS daukaten gobernatzeko eredua. Ez dituztela gauzak seriotasunez hartzen. Edabidetan ere irakurri dugu, hirigintza sailak baimenak talde ezberdinekin ematen dituela, etxebizitza baten zaharberritze batean edota eraikuntza berri baten kasuan. Esango zenuke, hau dela 3 bat auziaren gakoa, hausa zemantzela talde bati gerora ondorio propioak izateko, ondorio zuzenak egoteko? Claro, hori da ikertzen ari dena, ez? Azken zinean irakurrera izan dugun bezala, ikerketaren alde bat edo zati bat hortik doa, ez? Nahi badirudi deiaten dela. Mikel Bildosola horraltzaude entzuten algaituzu?
deia berreskuratu bitartean. Aipamen bat eskatuko dizuete Ekine eta Unai, ez dakit batetikan, atentzioa deitu dezakena da ere bai, zer nolako dimentsioa hartu duen honek, Unai, zer diozu? Bueno, hartu duela dimentsioa, benetan eskandalosoa delako, bota izana, babestuta dagoen eraikin bat, Ricardo Bastida, arkitektu entzutetsuak zaharberritu zuena 30. hamarkadan, gogoratu behar dugu Bastidak egin zuela Alondiga esate baterako Bilbon, oso arkitekto ezaguna zela, atera zaigula EAJ-ko presidentea esanez, ez dala Eiffel dorrea, eta arrazoia dauka, baino bere babesa bazeukan, eta nik uste ezin dela erridikulizatu horrela ondarearen babesa, ez dakit nagusikeria horrekin, eta kontua da, bota egin zutela, hor erosita zeukatela pisu bat bi zinegotzik, beraz beraiek bota zuten nolabait esateko, eta gero hirugarren zinegotzi batek disiplina urbanistikoa zaindu behar zuena, beste alde batera begiratu duela. Eta zentzu horretan dimititu dute hiru zinegotzi horiek, dana azaleratu denean, zeren gogorarazi behar da, urte eta erdi eskatu zaiela EAJ-ari hau ikertu egin behar zela, komisio bat egin behar zela gertatutakoa aztertzeko, eta ez dutela nahi izan, eta azkenean horrela gertatu da, dena azaleratu da, eta orduan esaten dute EAJ-tik presaz jardun dutela, bota egin dituztela hiru zinegotzi horiek, nik uste nahiko lotsagarria dela gertatutakoa, eta orain esaten dute zaratarekin ari dela bai H. Bildu eta bai gainerako oposizioa, eta nik entzuten dut Mikel Bildosola, hain lasai, hain pausuz pausu dena azaltzen eta tonu on horrekin, eta nik uste oso ondo ari direla azaltzen gertatutakoa eta ardurak eskatzen. Berreskuratu dugu, deia Mikel Bildosolarekin, eta azken orduko bat aipatza gustatuko litzaidake, Mikel, ze goiz honetan Aitor Estebanek Euskadi Irratian esan du ez dagoela arrazoirik Getxoko alkatearen dimisioa eskatzeko, ez dagoelako ikerketapean, esan du baita ere eskura duten informazioen arabera alkateak ez zuela inoiz eraikina botatzeko baimenik eman eta promoteari leporatu dio ekintza hori. Esan du ere udalean dena egin dela legearen barruan. Zer iruditzen zaizkizu hitz hauek, Mikel? Aurrekoan elkarrizketa bat egin zidaten Aitor Estebanen hori adierazpenen harira, eta nik uste dut esango nuke ez dakidala nork esaten dion esan behar duena, edo zehozer irakurri duen, edo benetan badakien hemen zer gertatu den. Denok dakigu eta guk atzo argi eta garbi izan genuen, Amaia bera dela udal honen edo udal gobernu honen arduraduna, udal gobernu honen liderra bera da. Eta azken finean, hemen simil bat egingo bagenu, futbol taldeetan gertatzen den bezala, arazoak daudenean entrenatzailea kanporatu egiten da. Hau da, ez duzu talde osoa kanporatzen. Berak dena jakin bazekien, eta hemen argi geratu da ere bai, ez dutela ezer egin. Hori Aitor Estebanek esan du, beraien eskuetan zegoen guztia egin dutela. Nik ez dut ikusi urte terdi honetan, izan ere guk gobernuaren blokeo argia pairatu dugu. Ni kausa administratiboan pertsonatutan nengoen, guztiz legala dena, eta horrek esan nahi zuen espediente administratiboari edozein dokumentu gaineratzen zitzaionean informatua izan behar dintzela. Eman nituen hilabeteak eta hilabeteak informazio batzordeetan hori salatzen, ez dela ezer pasatzen, eta azkenean idazkari nagusiari jo nuen, idazki batez, esan ez nintzela informatu, ez zidatela informatzen, eta bukaeran arek niri arrazoia eman zidan, eta guztia atzera bota zen horrezegatik prozesua horrea zijoalako eta EH Bilduko bozera mailak ez zuelako informazioa jasotzen. Beraz, iruditzen zait pizkat, ez dakit, ez jakintasunetik botatzen dituztela horrelako adierazpenak, ondo legoke gauzak hobeto irakurtzea eta ondo legoke ondo informatzea. Azken finean, agerian geratu da blokeoa jasan dugula. Horre, gestora baten sorrera proposatu zenuten, baina honek ez zuen babesin jaso. Ez errela eta uste duzu aukera hau izan daitekela hoberena krisitik irten alizateko?
Bai, bueno, hemendik eta legegintzaldi bukaerara ez da denbora asko geratzen. Eta beste alderdi proposatzen zutena, zilegia zena, gora honetan, bakarri zen alkatearen dimisioa. Horrek ekarriko luke, alkateak onartuko balu, ekarriko luke beste EAJ-ko kide bat alkate bezala jartzea. Eta erroan hemen dagoen arazoa ez da alkatea bera. Alkatea bera badauka bere ardura, baina erroan hemen dago EAJ daukan gobernatzeko ereduan, eta gaur egun, prozesu honetan gertatu dena EAJ-aren errua da, eta gaur egun herrian daukagun egoera tamalgarrira eraman gaituena EAJ-aren gobernantza eredua da. Beraz, guk proposatzen genuena zen, era batean nolabaiteko ardura hartzea plenoko alderdi guztiok, ardura hartzea eta gobernu batzordean sartzea, behintzat hemendik eta legegintzaldi bukaera arte, ea transparentzia handiagoz lan egiteko eta Getxoko herriak behar duenari erantzuteko. Azken finean, hemen gauzak ez dira ondo egin, hemen ez da transferentziarik egon, eta zegoen aukera bakarra benetan egora honi aurre egiteko hori zen. Guk aztertu genituen aukera guztiak eta horretara eramaten gintuen. Horre, zehazki bada beste aukera bat baita ere, ze gauza bada mozio bat aurkeztea dimisio eskatuz, eta hor agerian gelditu da gehiengo bat badela. Konplexuagoa izan daitekena da, zentsura mozio bat sortzea, eta horren baitan alkate alternatibo bat bilatzea. Horretarako aukerarik badago, Mikel? Egia esan ez. Berez ikusita zeinekin egin barko genuken zentsura mozio eskaera hori, izan ere hemen alderdi, oposizioan gauden alderdi nagusienak, edo indartsuna gara EH Bildu eta PP, eta PPren jokabidearekin gu ez gatoz bat, ez dugu ikusten, eta uste dugu Getxok ez duela merezi, edo ez duela merezi PPek gobernatuko duen gobernu bat. Azken finean, alderdi popularra bakigu estatu espainolean Voxekin juntatzen da beti, batu egiten da, eta beraien politika eskuindarrak ez doaz bat gurearekin. Beraz, horregatik ikusten genuen aukera bakarra, denon arteko fiskaltza moduko zen, udal gestora hori zen. Xetasun guzti hauekin geldituko era, Mikel Bildosola, Getxoko EH Bilduko bozeramaileak, mila esker gurean izategatik. Bale, zuei. Eta joateko tenorea duzaigu, goizeko 10 dira eta eskerrik asko, Unai eta Ekina nahi duzuten arte. Aio! Agur! Goizeko 10:02, Kataluniako kulturaren mundua Bartzelonako Palau Sant Jordin bildu da eta genozidaren amaiera eta Palestinaren askatasuna aldarrikatu du. Manifest per Palestina kontzertuan Rosalia, Pep Guardiola, Bat Gial, Amaia, Fermin Muguruza eta Eduard Fernandez izan dira besteak beste ekitaldiaren protagonistak. Itxaso Leon, egunon? Egunon, Pegi, egunon entzuleok. 20.000 lagun bildu ditu euskal parte hartzea ere izan duen ekimen horrek. Montjuikeko pabiloian Mediterraneoko edozein plaza irudikatzen zuen agertoki batetik, Eduard Fernandez aktoreak ireki du gaua, Kayet Hamad Fixer gazatarrarekin izandako elkarrizketa batekin. Nabarmendu diren uneen artean besteak beste Pep Guardiola Manchester Cityren entrenatzaileak hitza hartu duenekoa. Elkartasunaren eta gizatasunaren alde egin du. Estem davant del món per demostrar que estem, evidentment, al costat dels més febles, que en aquest cas és Palestina. Però no només a Palestina, en totes les causes. És un manifest per Palestina i és un manifest per la humanitat. Lehen musikanotak Lina Makul abeslari palestinarraren ahotsean iritsi dira eta berretsi du sorkuntzak bakarrik daramala zorionera Anatiuk txiletarrarekin bat egin aurretik. És el foc que avui recorre l'estat, el crit de llibertat per Palestina. Euskal Herria, Katalunia eta Palestinaren arteko lotura ere egin dute Fermin Muguruzaren Jala Ramala bestiaren doinuan. Natalia Ahmad Abu Sharar, Kataluniako Palestinako komunitateko kideak bat egin du euskal artistarekin.
Eta lehen ere aipatu dizuegu Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak ostegun honetan sinatu duen agindu exekutibo baten arabera Ameriketako Estatu Batuek mugazergak ezarri ahalko dizkietela zuzenean edo zeharka Kubari petrolioa saltzen dieten herrialdei. Trumpen arabera Kubako gobernua Estatu Batuen etsai direnekin lerratuta dago, tartean Iran, Errusia, Txina, Hamas eta Hezbollarekin, eta horrek arriskuan jartzen ditu Estatu Batuen segurtasun nazionala eta atzerri politika. Gainera, Kuba ezoiko mehatxua dela iritzita, larrialdi nazionala ezartzea erabaki du. Aipaturiko aginduak jasotzen duenez, Howard Lutnick merkataritza idazkariak osatuko du Kubari petrolea saltzen dien herrialdeen zerrenda, eta gerora Marco Rubio estatu idazkariak zehaztuko ditu muga zergak. Kubako gobernuak gogor gaitzetsi du Ameriketako Estatu Batuen erabakia ezarri nahi dion petrolio blokeoa eraso ekintza bortitza delakoan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafiko aldetik aipatu dezakegu auto baten eta furgoneta baten arteko istripuak autoilara luzeak eragin dituela N1 errepidean, Iruran, Gasteizerako noranzkoan, eta hortaz errei bat itxita geratu dela. Anbulantzia bat bertaratu da istripuan zauritu diren 3 pertsonak artatzeko, eta autoilarak 6 kilometrokoak izatera iritsi dira 9etan, baina orain duela minutu batzuk arindu egin dira dagoeneko. Eguraldiaren informazioa bestalde Iker Ibarluzeak eskainiko digu. Ostiral honetan eta enegarrenez eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goizpartean giro lasaia izango da, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, eta horko erramintzat giro atxekin batez gozatu halko da. Hala ere goizean zehar mendebaldetik barrena hodei trinkoagoak sartuko dira, eta eguerdirako zerua estalir geratuko da eta arratsaldean euritara joko du. Zaparradak arratsaldeko lehen ordutik orokorrean iuna baraldera arte botako ditu, mendebaldetik ekialdera mugituko dira, eta tarteka mardu xamarak izango dira, bereziki Kantauriar isurialdean, naiz eta hego isurialdean ere euri polita botako duen. Azken orduetan euria ipar ekialdera mugatuko da. Haizeak hego-mendebaldetik eta zakar joko dugunaren lentzatian, bigarrenean indarra galduko du eta euriarekin batera ipar-mendebaldera aldatuko da. Temperatura minimoak antzeko baloretan jarretuko dute, 0 eta 10 gradu bitartean errendituz. Maksimoek aldiz, bera ingo dute, orokorrean Kantauriar isurialdean 11 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean aldiz 8 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuena kostaldean, eta elur maila hasiera batean arratsaldeko lehen orduetan 1500 metrotan kokatuko da, baina arratsaldean bera ingo du, eta azken orduetan 1000-1200 metrotik gora botatzen duena elurretan izango da. Babixek, azken orduko albistak, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Peia, asteburuan. Berdin, eta Jon aurretik aurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, egun hon? Egun hon. Egun hon, Pei. Bueno, Inigo eta Goiuri nabari da ostirala dela, ezta? Bai, nekatuta gaude. Nik, bai, ostiral pixua daukat ez pentsa, baina tira. Ondo, gogoz, ostirala gaindituta asteburuari heltzeko ere. Hori da, horregatik. Nolako kontuak aipatuko dituzu gaurkoan? Goiurik barre egiteari buruz hitz egingo digu, baina ez dakit oso barre sanoa ote den. Ez, barre algara bihurtzen denean histeria kolektiboa. Horrelako, hainbat gertakari ditugu gure munduaren luze zabalean, eta hori da hitz egingo dizuet. Kafe hutsa hartuko dugu Ainhoa Hierbe aktorearekin, eta Artazia kooperatibako kideak ere gurean izango ditugu, Goiuri. Bai, artea, hezkuntza, herrigintza, denetarik izango dugu gai potolo-potoloak beraiekin. Eta arte eszenikoen agenda ere gure entzuleek, gaur 2 eta 9 euren proposamen edo euren planak osa ditzaten, Oiana Maritorenak beren eskutik. Oso, badi egongo era, eskerrik asko, eta asteburuan zuei ere. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, esan beharrekoak esan da, joateko tenore aldu zaigu. Ondo segi, asteburuan, gozatu, aio! Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.
Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera ostirala da, gainditu dugu astea eta beraz musika pixka batekin ospatuko dugu. Beatles taldearen zerbait jarriko dugu izan ere, 1979ko urtarriaren 30ean, The Beatles taldeak azken kontzertua eman zuen beraien grabaketa estudioaren teiatuan. Ez zuten kontzertua iragarri inon, beraz kaletik pasatzen zen jendea harrituta geratu zen. Emanaldia, poliziak eten zuen, bizilagunen kexen ondorioz, kontzertu emateko baimenaren eske bertaratu ziren, eta noski Beatlestarrek ez zuten inongo baimenik. Kontzertuak ez zuen asko iraun, baina behintzat grabatuta geratu zen. Don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. The minute. Horrela bai, doinu hauekin, atzera begirako hauekin, historia errepaso txiki bat egiteko moduan bagaude, eguna handia da gaurkoa izan ere, gaurko egunez argitaratu zuten Gara egunkariko lehen alea. 1989ko urtarriaren 30 zen, milaka pertsonaren esfortzu eta ekarpen ekonomikoak bultzatuta lehen alea iritsi zen. Egin itxi ondoren sortutako asaldura sozialak eta garai hartan Lizarra Garaziko akordioa sinatu zenetik, sortutako itxaropen ilusionagarriek markatu zuten ale hau. Gara beraz, aldaketa eta ezegonkortasun testuinguru batean agertu zen, baina ibilbide luzeko komunikazio proiektu baten oinarriak finkatzeko erabaki irmoarekin, eta horretan dihardu azken 27 urte hauetan. Ziguten bidean